Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, irratiak magia duela askotan entzun izan dugu, mikroaren alde honetan gaudenok, karta sorta edo txanpon batzuekin, ezkenuke inor harrituta utziko, baina beste aldean zaudeten hoi esker magia egin genezake. Inigo barkatu, baina zertara dator magiaren kontu hau? Gaur, magoen nazioarteko eguna da, Julen, beraiei esker magiaz eta fantasiaz betetako unibertso bat daukagu. Mago hitza persiera zarreko magi eta latineko magus terminotatik dator. Magia trukoak egiten dituen astrologo edo asmatzaile bezala jotzen da. Ilustratzaileak, eskujokariak eta beste artista batzuk ere sartzen dira magoen artean. Entretenimendua, dibertsioa eta publikoa harritu araztea dira beraien helburuak. 4.000 urte baino gehiago ditu magiaren arteak. Deri egiptoarra izan omen zen lehen magoa. Minutu gutxitako ikuskizun batek hilabeteetako edo urteetako prestakuntza behar duela diote magoek. Bitxikeria modura 1857an, Frantziako gobernuak magia modernoaren sortzaile bezala jotzen den Robert Houdin Afrika iparraldera bidali zuen, matxinatu ziren herritarrak baretzeko. Ni barkatu baino lasaitu ez. Mago batek truko bat egin eta asmatzen ez dudanean urduri jartzen ez. Astira banintzoran munda magiaren giltza. Magia, fantasia eta kolore albo batera utzi eta txuri beltzera egingo dugu, baina denboran atzera egin gabe. Izan ere, gaur zebraren nazioarteko eguna da. Munduan 3 zebra mota existitzen dira. Lautadakoa, grebi zebra eta mendiko zebra. Gaurko egunaren helburua zebraren biziropena bermatzea da. Zehazki Etiopian eta Kenia iparraldean bizi den grebi motako zebra galtzeko arriskuan dago. Lautadako zebra desente dago, baina mendiko zebren kopuruak azken urteetan beherakada nabarmena izan du eiza dela eta. Hego Afrikan, Angolan eta Namibian ari dira gehien bat hori pairatzen. Zuaitzi gabeko zelaietan eta sabanako basoetan bizi dira Afrika ekialdean eta hegoaldean. Ez dugu zebrarik ikusiko basamortuan, oianean edo ezegunetan. Zebrek dituzten marren inguruan teoria ezberdinak daude. Batzuk diote gorputzeko beroa erregulatzeko direla. Beste hainbaten arabera, intsektu eta harraparien aurkako babesa dira. Eta badira, multzoan zebra bakoitza identifikatzeko direla pentsatzen dutenak. Zebra bakoitzak marra ezberdinak dituela argudiatuz. Zebrak zaldiaren gandik ezberditzen dituztenak, beraien gorputz beltzetan dituzten marra txurioiek dira. Nekez nauain beste aldatu, zebra nahi, oraindik. Lehen zuria arra beltzen, ta orain beltza arra zuria. Eta gaur 10 urte sortu zuten Ipar Euskal Herrian eusko moneta. Europako tokiko monetarik erabili nadagar gaur egun eta bertako ekonomia bultzatzea da eta euskara sustatzea honen helburu parea. Gainera elkarte sustatzaileak aldatzen duen dirua ere bertako ekonomia finantzatzeko erabiltzen du. Euskoa zentimotan zatitzen ezten dirua da eta euroaren balio bera du. Hala, erabiltzerako orduan, produktu baten prezioaren eurosoak euskoekin ordain daitezke, baina zentimoak eurotan ordaindu behar dira. Adibidez, 3,50 euroko produktu bat, 3 eusko eta 50 zentimoren truke eskura daiteke. Tokiko diruaren erabilera bultzatzea helburu, dirua eurotik eta euskora aldatzean euro bat eusko bat truke aplikatzen da. Aldiz, euskotik eurora diru aldaketa egiterakoan, balioaren 5% kenduko zaio. Hau da, eusko baten truke 0,85 euro eskuratuko ditugu. Hala, euskoa dirutzat erabiltzen jarraitzea bultzatu nahi da.
Izaera ekologikoa ere badu, tokiko ekonomia bultzatzeak aztarna ekologikoa murriztea dakar, eta tokiko dirua ezarri den beste tokietan aztertu denez, negozio eta saltzaileen arteko harremana indartu da. Gainera, tokiko diruaren proiektua lanpostuak sortzen ari da. Txampon baten truke Dragoia eta printzesaren ezinezko maitasuna Zartutako basoko loki ederraren azken eguna Printza urdinak abandonatuta Txano goritxuren dibortzioa Otxoaren suizidioa Urtarriak 31 ditu gaur eta 1919ko urtarriaren 31 alegia gaurko egunez duela 124 urte, Glasgow hiri eskoziarrean 60.000 pertsona lanaldi laburragoen aldeko greba babesteko bildu ziren, tranbiaren kableak moztu, bandera gorria jarri eta internazionala abestu zuten. Poliziak armatu gabeko herritarrei gogor eraso egin zien Battle of George Square edo George Plazako batalla gisara ezagun egin den pasartean. Biharamunean, gobernuak armada bidali zuen. Are you ready for the thriller? When Freddy comes around, we're marching with George Square. We're never backing down. Stand behind our leaders. For changes we will press. We want a revolution. We'll leave with nothing less. Musikara saltu eginda Franz Peter Schubert musikagile eta konpositore austriarra jaio zen gaurko egunez, 1787an. Erromantizismo musikaren aitzindari eta Ludwig van Beethovenen antzeko sonata klasikoaren jarraitzaile kontsideratuta dago. 31 urterekin gazte hiltzen arren oso egile emankorra izan zen. Ahotsa eta pianoz osaturiko konposizio motzak diren 600 lied inguru, 7 sinfonia amaituta eta amaitu gabeko bat, musika liturgikoa, operak, ganbera, piano eta orkestarako lan ugari denetarik idatzi baitzuen. Schubert etzen saloi handi eta etiketa nobleren zale eta bizitza bohemioa eraman zuen Bienan intelektualez inguratuta, tabernatik tabernara eta giro herrikoietan murgilduta. Inguru honetan jaio zen Schubertia da terminoa, musika eta irakurketara dedikaturiko jatorri ezberdineko artisten biltzarrak zirenak. Garai hartan, gazte galdutzat hartu bazuten ere alkoholzale eta noizbeinkako harremanetan murgiltzen zena, biografo askoren ustez gaur desoreka bipolarra duen gaixoa ikusiko genuke. Horrek argituko luke zergatik utzi zituen bukatu gabe hainbat maisulan. 1822ko urriaren 30ean, si menorreko sinfonia hasi zuen, baina bi mugimendu txukun osatu ondoren, bertan behera geratu zen 3. asterakoan. Eskuizkribua Huten Brenner lagunaren esku geratu zen eta 40 urtez gorde zuen. 1865ean Johann von Herbeck orkesta zuzendareari eskaini zion eta urte hartako abenduan zuzendu zuen Bienan bukatu gabeko lanaren estreinaldia. Ez dakigu zergatik geratu zen amaitu gabe, baina zenbaiten ustez ezin izan zuen lortutako kalitate bera mantenduko zuela ziurtatu. Horrela ezagutu dugu gaur. Diptiko asimetriko baina orekatua, allegro moderato bat hasieran eta andante con moto en mi mayor gero. Urak bere bidea egiten duelare gauza jakina da eta horixe gertatu zen Europako iparraldean 1953an. Itsasoaren gorakada azkarrak Herberen parte handi bat urpean utzi zuen. Espero gabeko marea batek herrialdea itsasotik babesteko dikia gainditu zituen eta sekulako uholdeak izan ziren. 1835 pertsona hil ziren eta kalte materialak izugarriak izan ziren. Orduan jarri zuten abian Delta plana herrialdea itsasotik babesteko. Erresuma Batua eta Belgika ere harrapatu zituen beste 332 hildako eraginez herrialde horietan. Neguko marea biziaren indarrari, presio guneak eragindako olatu handien eragina batu zitzaion. Horrek, urez bete zituen ipar itsasoko kostaldeetako gunerik baxuenak, eta Herbereetako dike askok ezin izan zioten itsasoaren indarrari eutsi eta apurtu egin ziren. Itsaso zakarrak hainbat ontzi ondoratu zituen, tartean MV Princess Victoria ferria Belfast hiritik gertu, eta barruan zioa zen 133 pertsona hil ziren.
53ko uholdearen aurretik uste zuten dikeak uraren pasabidea eragozteko bezain altuak zirela. Dikeak luzegiak ziren eta Bigarren Mundu Gerran jasandako kalteen eta mantentze faltaren ondorioz ahuldu egin ziren. Lan handiz sortu zen diken egitura hobetzeko eta kostaldean murrizteko plan bat. 53ko urtarrilaren amaieran deltako batzordeak itsasoko beso handienak deskonektatzeko planak dokumentatzen zituen lehen txostena aurkeztu zuten. Hala ere, egun batzuk geroago uholdea gertatu zen. Olatu solatu borrokatuz eta zu non zaude zu. Bada esaera bat, sua eta ura belaunetik behera dioena. Ea guri gaurko saioak ez digun gain hartzen eta neurri hartzen diogun. Edukiak presitugu orain jostun lanak egitea bakarrik falta zaigu. Idoia Xarma etorri da eta berehala body paintingaz eta afrodisiako ez jardungo gara. Xabi Malbadi ere etorriko zaigu eta triklatuaren bertsio eraberritua erakutsiko digu trikitixa eta teklatuaren arteko asmakizun xelebrea. Guxue urtzelairekin hilekoaren eta ordunaldi prozesuetako akonpainamenduaren inguruan hitz egingo dugu. Eta hori guztia 2 ordu eskasean. Eta akonpainatzeaz ere askotan hitz egin dugu dolu faseetan eta amaitzeko diru pixkat behar duen dolu berezi bateaz hitz egin batetaz hitz egingo dizuegu segituen. Urtarrilak 31 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi Bigarren Kafera. Zuekin ikusentzule zareten hoiek, Julen Goikoetxea Orbegozo, zebraren moduan etorri nahi eta azkenean marra bakarrarekin etorri zaigu, baina arratsaldeon. Baita zuri ere. Idoia Xarma, arratsaldeon zuri ere. Hola, arratsaldeon. Ondalgia. Bai, bastante ondo da ordurako etorri alizetia gisa esan, ilusio berezinakin etorri nazal. Entzuleak ez du gogoratuko akaso, edo akaso bai, autoiarak medio istripu edo, istripu baten ondorioz, oso berandu heldu zela kotxe haua eta hortxe edo entzela arratsalde guztia errepidean zain. Eskerrak gasoia edo gasolina nahikoa bazuen kotxean, atera deposito ondo beteta, negu giro hauetan, aitatxo iniguk esaten dizue. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur Bigarren Kafeak 520 du urtarrilak, azkena 31 alegia. Arratsaldeak 4:17 minutu eta gu hemen 3 prest datozen 2 orduetan, zuekin kontu kontari ibiltzeko. Ongi etorri Bigarren Kafera, naiz irratian zarete. I woke up to the morning sky first. Baby blue just like we rehearsed. Gaur zebraren nazioarteko edo munduko eguna da eta pentsatu dugu momentu batez gaurko saioa ea txuribeltzean egin barote genuen, baina tira, idei hori baztertu eta kolorez beteriko saioa prestatzea autu zaigu eta, Black Pumasen Colors kantu honekin saioa abiatzea ere izan da, ideia josteko aukera on bat. Kantu tzarra, With all my favorite colors, yes, yes. All my favorite colors, like my sisters and my brothers, see 'em
Hemen frikikerietan genbiltzan Julen Goikoetxe eta biok hola keinuz, hor bateriaren kajan redoble bat egiten du, Charlesan mantentzen du bitartean ezker eskuarekin, pentsatzen dugu. Hau ere txarra. Bai, egia esan musikari on asko dago inguruan eta bai, hau ere ona. Hemen txegorkak agurtu baitu, kaixo, aupa, Xabi, bai, Xabi Malbadi izango dugu gurekin, triklatua aurkezteko, bai, trikitixa, elektroniko edo sintetizadore moduko asmakizun berezi hori, dagoeneko fase berrian da, fase berrian, beta fasean, baina dagoeneko trikitilari profesionalen artean esango dugu eskuragarri eta horren inguruan hariko gara, jo ere egingo digu eta ezagutuko dugu, horrelako asmakizun batek trikitilari batei ematen dizkion baliabide guztiek. Gutxi falta da inauteritarako dio, aupa, autobusen jun, autobusen noa. Inauteritara izango da ez? Eda kaso, ez da baize, autoiarak autobusekin ez dira saiesten, Gorka. Desde luego. Eta... Desde luego, ideia bat baldin bazan arazoa konpontzeko eskerrik asko, baina... Ez da okera, baina ez da inauterita zari zan edo zar esan dugun. Zehaztu Gorka, argitu duzu. Julen Goikoetxea, Orbegozo, ire maiteuta zeindek. Efemerideak aipatu ditugu ez, egunero aipatzen ditugu sarreran, gaurkoan magoak, zebrak, eusko moneta eta horrelakoak izan ditugu. Eta pixka bat etxaldera eginda, bihar dela urtebete nik bigarren kafeko lehen saioa egin nuela. Eta bihar nola naizen etorriko, aipatzeko modukoa iruditu zait. Ondo bidean etxara etorriko. Oraindik azken orduko. Oraindik 4 eta 20 dira egia da, oraindik gauza asko gertalitezke, baina horixe, eta bihar izango dela urtebete, lehen da bizikoz ona etorri nintzenetik, orduan ere, aldien baina etortzeko moldatuko aiz, eta tira, batzuk erori dira, eta... bidea luzea den eta beste asko ere erortzen diren, ze irratia gaurko efemeridekin lotuz, niretzako makia bada irratia, eta oso gustura etortzen izuna. Aizu, tartean behin, noizean behin etortzekotan hasi zinen duela urte bete, eta orain, noizean behin ez etortzeko askatasuna ematen dizugu. Izu, eskertzen da hori ere askatasun hori izatea. All my favorite colors. Idoia Xarma, ire maiteuta zein den. Igual txanda pasa ingotut eta zule lehengo eta gero ni, bale? Under the raining sun's open fire. Gauza asko maite ditut nik, baina adibidez, maite dut, maite dut, gero pentsatzen duzu hotzagoan eta kasu ez da ideia ona, baina arratsaleko 8 atera nintzen atzo hemendik, lanako lapilletuta zeuden, eta gaur etxean afaltzeko tomatea hogitan pixkate busti, eta horra azpikoarekin bogata egingo dut, eta jarriko dut Teresa edo pelikularen bat, horretxean, eta hori izango da nere eguna maitzeko plana. Baina, joan nintzen, supermerkatura, tomatetxo bat, eta horre azpiko pixkat erostera, eta ondoko ari entzun nion, jarriazu kaeza jabali. Eta kaeza jabali badakizu zer dan? Embutido moduko bada. Vale. Ez da basurdearekin egiten, txerriarekin egiten da. Vale. Eta esango nuke txerriaren burutik gertuko aragiarekin, eta garuna ere, ez da, esan dizut. Eta... bazukaten hor kaeza jabali iberikoa, eta, jarriazu horrek itxura hona dauketa. Eta gero gazta bat ikusirun antxe, eta komte gazta, eta esan, eske komte gazta oso goxoa da, eta gero ja banindoala topatu nitun, oraintxe jaurtiko dizudan bonboi hauetako bat. Aukera ezakezu, hemen daukagu Lind Nushor Dark edo Lindor, baina hau ere 70ko txokolate zeakoa. Biek txokolate beltxamarra. Zure eskerrekoa. Hau? Bai. Lehen Prime ditu diozu horri, Inigo. Wow. Prime izena zun? Zuk esoren duzu, hau Prime bezala da. Itxura elegantio moduan dauko. Prezioa berdina zeukaten, horregatik eskaini ezkizut biak aukeran, alegia, enizun merkea saldu nahi. Baina, eta etxera iritsi, eta pake-pakean urrai azpikoa iriki nun hortxe duela gutxi hemen bizitan izan genuen ekoizle baten erdi sagardo, erdi garagardo bat, eta
gustora etxian, bai, gero azta pixkat, gero, ez da egite, txerri buru edo, kabeza jabalio, basurde buru, ez da egite, izena ez da. Nola de Montre euskeratzen dana. Idoia argitu ez diguna da, poltsa honetan zenba falta diren. Bai, hori begixa da. Ba, gutxi. Zehatzo. Geratu ere gutxi geratzen dira. Gutxi erosi nituen, jakitun bestela dena jango nituela. Baina, bai, tarteka horrelako, kapritxo bat emango dugu, eta kapritxo baten atzetik iruzpalo pilatzen dira. Sofan hartu nulo pelikulatik guztuen, goize gordu biten esnatu naiz. Eta egia esan ez da egunerorako oso jardun txukuna, osasuntxua. Baina, bai, gustora lokartu nintzanan goxo. Astelen iluntze baterako bai. Bai, ez da plantxarra. Eta bai, jatea olako kutixitxo batzuk elkartzea maite dut. Eta bukaioak kategorikoak zen bukatitxoak. Ze, bai, pluralia. Nik afaldu gustora egiten dut, tajuz. Eta bokaiotxo batekin baska xamardun bi jarri. Bueno, kuriosia de moduan, hasieran, zure ideia nagusia izen zana, afaltzeko plantea usauen hori, da nik egunero gozaltzen dutena. Orda, niretzako sekula ez da bepkiko afairi kutsua, ez da egitzelan esan, berixen dia bai adibidez. Baina bai, niretako hori izan da gozarixa, ez da egit. Nik zabaldu dut bomboia. Barkaia zuenik espero nun idoia pixka luzeago arituko zela izketan, eta aprobetxatu dut bomboia aban sartzeko, eta zegartatu da, hitza itzuli didala, eta eskerrak musika igotzeko banuen, Black Pumasen Black Moon Rising, hau? Nire ustez kuriosuena izan da, nik zabaldu dutela ikusetela sekulako itxuria, baina izan dut, barriketan gabitz, ez dut hauen sartuko, baina inigok izan sartu dut. Zea fari veganoa dio gorkak, bai esan ordea ezpikoa txerri buru edo kabeza jabali delako hori, eta zera, eta konte gaztarekin, eta, bueno, garagardoa veganoa zen. Zerbait, bai? Ogia ere, bai? She's better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe it'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. Arratsaleko 4:26 dira, segituan eskatuko diogu Idoia Xarmari bere maite duta, baina ikusiko bazenute zenolako harreman sexuala izaten ari den oparitu digun bonboi horrekin. Esaten badotut egisa gainera, horrek atara dituzun borobilak, enaz bape fana. Siaten palagosoagoa dira. Oso nik esango nahen famatuenak diela gorrixak dienak, ez? Kolore, marka hortakoa. Bai, baina horiek azukar asko daukate, eta beltza ez da hain... Ez, Egin nola esan, bai, korapilatxua hon. Bai, igual, maite duta lotuko torrekin, eta da, nik adibiz ez daukot bape oitxurarik txokolatia jateko, baina ez nazlako salia. Ez naz sekula izan armaixura tabletan ontza bat hartzera fatekua, eta aukeran konturatzen az geixenetan, holan antojuak eta eukitzen baditut, geixeu gauza gazisetara joten dutela, gauza dultzietara baino. Baina noixian behin jate horretatik, nik uste dut ateraten ditu dela olako momentazuak, eta maite dut hori, noixian behin txokolatia jatia, eta esatia, ese lako nada buena hobi bai. Itzultzaile neuronalaren arabera, basurde burua. You got a fast car. Is it fast enough that we could fly away? Gauza gorrela, arratsaleko 4:28 minutu diren honetan, sexualitatea hitz egin behar dugu Idoia Xarmarekin, baina lehenago beste giro batzutan murgildu behar dugu, eta doluaren inguruan ariko gara gaur. Beranduago Uxu Urzelairekin, bestelako dolu batzutaz, eta batez ere, arek egiten duen aurdunaldi aurreko, bitarteko eta osteko akompainamentuaz, baina orain eriotze doluaz hitz egin behar dugu zuekin. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arnazbideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldo
Iloiaren ondora Igo nazazu nire mendira Zure gailurretik gora 2023ko urtarriaren 19an Fitzroy menditik Patagonian jaisten ari zirela, Zorigaiztoko elur jausi batek Iker Bilbao eta Amaia Agirre mendizaleak harrapatu zituen. Istripu horretan bizia galdu zuten biek eta ezin izan zituzten gorpuak erreskatatu. Handik egun batzuetara senide eta gertuko lagun talde txiki batek Fitzroyra bidaiatzea erabaki zuen gorpuak berreskuratzen saiatzeko eta dolu etapa amaitzeko asmoz. Talde hau alpinista adituek eta voluntarioek osatzen dute eta kaltetutako familiei laguntzeko helburuarekin euren lanei uko egitea erabaki dute epe mugagabez. Egoera aztertuta, kontu korronte bat sortzea erabaki da Patagoniara joan diren eta kausa solidario honetan murgiltzea erabaki duten pertsonei gastuen finantziazioarekin laguntzeko. Kontu korronte horretan bildutako dirua Patagoniara joan diren voluntarioen gastu logistikoak eta operatiboak ordaintzeko erabiliko da. Eta elur jausiak Fitzroyn kaltetutako Iker Bilbaoren, Amaia Agirreren eta Josu Linazaren benetako egoera ezagutzeko. Argi utzi nahi dute ez dagoela inolako espedizio derroskate mota finantzatzeko asmorik. Voluntarioen behar ekonomikoak amaitutzat eman eta kontu korrontean kapitala dukiz gero kapital hori handetako El Txantel laguntza batzordeari erreskate materiala emateko erabaki dela, erabiliko dela erabaki dute eta era horretan etorkizuneko erreskateetan lagundu alizatea ahalbidetu nahi dute. Behin xedea amaituta kontua itxi egingo da beraz. Eta gure streamingen ikus dezakezuen bezala eta bestela kontatu egiten dizuegu ikeramaia.eus webgunean sartuzkero, antxe topa dezakezue webgune labur bat, kontatu dizueguna kontatuz eta kontu korronte zenbaki bat agertzen duelarik, kontu korronte hortan, Durangoko labural kutxan irekitako kontu honetan, egin dezakezue zuen ekarpena, eta esan da bezala gardentasun osoz jakinarazten dute ez dagoela bestelako asmorik eta helburua lehen kontu korronte hori istea dela, dolu prozesu hau istea lehen behar bat den bezalaxe. Kontatu genizuen istripua gertatu zenean eta Euskal Herri osoa eta komunitate mendizalea ere erabate hankaz gora jarri zuenean eta orain ere kontatzen dizuegu eurak laguntzeko egitasmo hau martxan dagoela. Hemendik besarka destu bat senidei lagunei atzo jakin genuen uste baino gertuago genituela euren lagun batzuk ere eta hemendik bai eurei eta bai bestelakoei besarka da estua bigarren kafetik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esan da bezala, bagoaz aurrera gure playlist gustokoenetako bati helduta. You've been waiting for it, I'm waiting too. In my imagination, I'll be all up on you. I know you got that fever for me, 102. And boy, I know I feel the same, my temperature's through the roof. If it's a camera up in here, then it's only you with me when I do. If it's a camera up in here, then I best like I just click on YouTube. Close up your on your mouth and brag about your secret rendezvous. I will hunt you down. Baby, I'm up in my business like a wedding interview. But this is private between you and I. Touch my body, put me on the floor. Kitzikatzaile xamar jarriko gara gaur eta Idoia Xarmarekin, gauza xarmangarrietan arituko gara. Guk aurreratu dugu body paintinga, afrodisiakoak. Akaso negu gara jonek ere ekartzen duelako, ez? Ez dakit, laguntza gehigarritxo bat. Batzutan hotzetan jendeari ere gehiago kostatzen zaio, goxotasun hori topatzea. Jarri kalefazioa bero-bero edo subajua.
eta gorputz biluzietan margotzen aritzeko proposamena dakargu zuentzat. Halako zerbait? Bai, izango nauke. Dana esan bihot, ez dala izan hola nire okurriru baten ideia txua. Aurreko baten, ez dakit, pentsetan dute nahiko esaguna dan telesail baten nahi biotela berba. Ez dakit ezagutzen ez da honan dako, The Big Bang Theoryko kapitulu bat ikusten nebilela aurreko baten, telesail hori dauketela ikustia, hasierati bukaerara, tranquilamente lau bider. Eta, orduan, bueno, ez azkenean... Badaude telesail batzuk hartzen dutenak pixkate, zure lagunekin kafea edo danako hartzerak geratu, eta konversazio berbera iruzpalo baldi zeuki dezakezun bezalaxe, telesaioiek ere ikusitzak ez batetan. Esango nuke dala bukle baten sartzia moruan, ez? Igual noixi hemen, azkenean apurrat kantzan muan itxezara, ez? Eta ero batien rapetan duzu kapitulat, eta gure barik, karo, azten zara, orduan jarraitxu ingotan betik, eta hola entzara berriro bukaeran, ez duzu, baina sirena hon ikusi, sieria bukaketan duzu berriro. Eta bai, netako di apurrat safe place, zaten motzute gisa, ez? Apurrat pentsarazti eragiten ez dotzuen telesailak ukizeikela hor fonduen, oixi hemen irrebarra bat etarako zue, eta bueno, beste barik, ez bide lagun, azken bat. Bakardadea ere usatzeko modu bat. Etxean bakarrik zaude, baina hortxe dabiltza Sheldon eta Penny eta kompainia eta... Bai, eta esan dut, azkenen sitcomek, bentsate horren, horren gustokuak baldin badituzue, badauzela batzuk, super ezagunak dienak, edo Friendsetek ikasi, eta Como no conocía vuestra madre, edo Modern Family eta olakoak, beti da egon lehizkela nik uste dut hor fonduen, eta guztu aljatzu bat beste baino gehiago, baina, bueno, badauke... Nik uste euren toki askotan dela identifikauta sentiru zeikela egoera batzutan personajiekin eta horrekin konektau zeikela geroia estilua guztetan jatzun ero gentia barrean lata horreik esekolako gorrotua eragiten dutzienak, baina bueno, beste bai. Bueno, sitcomen kultura hori ez, baina hortik abiatutakoak dira eta bada pixkat generoaren estiloa. Neri pertsonalki pia guztetan jat. Eta hori xe. Rekasko. Hori da. Pixen giro honetan, Bai, total. Bai, guk ere ingo dugu gure zitkoma. Ei, Goreti Orejak idatzi digu, haupa ekipo musu potolo bat, Julen, kamara zuzen dago gaur. Gaur. Horrek esan nahi du aurreko egun guztietan. Txibatu natzaio ni, Goretiri esan diot, Goreti hemen Julenek eta idatzi digu. Hau bai zerria, honek body paintingik ez du behar, azala beltzaran okiko du dagoeneko. Desde luego. Sei ordu izelek egun bertan Costa Rican, curiosidades. Puerto Rico. Puerto Rico, bai, barkatu. Baina akaso nazuta zaude, nik esan dizu dalako gaizki inoiz, zeniren nazute ibili nintzen. Esango nauke, ideia horrekin fanitzen, ni. Azkenengo aldi. Berak idatziko digu, ze ordu den laster entzuten ari bada behintzat. Horrentxe goizeko 11 aterdiak. Bale, uste. Nahiko gertu gara. Bai. 5 ordu gutxi hau. Baratitau. Oso ondo. Bueno, esaten nebilen moduan, hori, zapin baten telebistara etorzan, hori, The Big Bang Theoryko kapitulo bat, la solicitud de la colonización deritzon kapitulo bat, dela, kuriosidades, 8. temporadako, 17. kapitulua, eta bertan, Penny eta Leonard, diela, bertako bi pertsonaik, Pennyk erosten dau, antzanez, sexo batera, edo, ez dago esaten konkretu ginora, baina, sexo baten erosi dabela, Leonardrekin jolasteko gauza bat. Gauza hori, kuriosua bada da lientzo bat, gaineran botaten da nolako izara zuri bat, eta euren gorputzian botateko pintura desberdinak. Orduan, jokuan helburua da, hori azkenean, eurak gorputza izagitzelan egizesa ez da agertzen, da, gero azkenean, norberan irudikapenetik fango dan zeu zer esengo da, pintura gainera bota, eta gero, helburua, bertan larrutan itxia izan, eta gero, lientzuen zelan geraketan zan, zuen gorputzekin eta pintxuran irudixa. Eta oso kuriosua zelan lehengo aldiz itxen da bienean, saioa eukitzen da bienean, lienzua oso garbi edo geraketan da, oso estatikoa litzaken postura baten jardungo bazien moduan, eta gero ja hurrenguan, hori agertzen dira pinturaz gehiago jositza, eta lienzua pintxuraz goitxik bera beteta. Eta egisa, kuriosua, egisa sekula igual ez noen pentsa, eta horreko bat emak komentetan, egisa esan ideia faltu den igartzen nitzela,
Esan hauen, ez? Ni behintzat askotan, edo mota horretako body painting hau da, pinturak inen jako gorputz margoketa hori, azken aldixan batez, sarietan eta bai ikusi izan dut asko, bai emakume zirkuluetan, eta gehien bat, gorputza alduntziai lotuta asko. Erreferentziatzat, nik ezagutura den teknika hau, eta batez tailer, body paintingan oinarritutako tailerrak aurrera eruaten ditun eragile bat, Sinteta da bere Instagrama, CITNTA, ez da gizlan deletera duten, ustut geizki, baina, bueno, da Sintatort, uste dut, dala artista katalan bat. Errepikatu jazu mesedez? Sinteta, da, hola, baina lelena zetakin, Sinteta, lemitatu lan zan, okerrezpan hau. Sinteta, Sintatort kartro. Hori da. Barik berak haitxe zitsun, bueno, itxen di, ez dakit gero pandemiaz geroztik ez dakit, baina, bueno, itxen ditu hori, ez, body paintingan oinarritutako tailer batzuk, nun hori helburua dan, norberan gorputzakiko alduntzia. Eta egisa da, gero hori, ez, sexualidadean mundura edo, topaketa intimuetara ekarretxo, pentsata gatela oso interesgarrixa izen leikela, bai pintura jangarrixak eta erabilitza, bai beste barik, marraz, gorputzean erabili aldien pinturekin erabili eskero. Eta oin, barriketan hasi aurretik ez dakit sekula esperimentau duzuen alakorik. Margoekin nik ez. Vale. Eta jolasteko pintxurakin? Ez da. Egisa esaten botzuet, ni ustez da izenbiko litzakena baino pringozu haua. Beraz, ezagutzen duzu, probatu duzu. Bai. Bai. Guai dau, ez dut, benetan dala dana moruen eta beti esan izan duen moruan, gure egunerokotasunean 200 kilometro orduko abiaduran bizi garenez, baskotan olako topaketa gelduek ez da jokitzen lekurik, baina bueno, planeautako gauzen oso aldekuena zenez, bueno, petzeta gatolako gauza baterako denporatxu hartu lehigela. Egisa da, aztemazara pentetan badaukola teknika honek como tal, sekulako onurak, ez? Aizileikelako, eta nire keixen guztetan jatena da, koitozentrismoa guztiz alde batera utzi leikela, hau da, harreman sexual bat eukizeke zure bikotiakin, beste bari, bat bestian aurrian pilozik egonda, eta ez, beste modu baten jolastuz, edo beste modu baten, batan bestian gorputza deskubriduz, superinteresgarri xapentzetan jatela. Azkenean, genitalak egon lehizke implikauta, momentu batetik aurrera, hola gorputzak eskatzen badau, baina zira baten ez. Orduan, pentsatagat kriston aukera ona beste zentzumen batzuk esnatzeko, beste mota bateko erotika sensorial batez, martxan jarteko edo sustatzeko egin baten. Eta parte izen leike baitxa, parien dakuen pertsonakin edo pertsonekin beste modu batera konektatzeko. Honek dako loturia egin baten bai, komunikazio bat jarri leikela martxan, askotan, ze zaila izen leikeen, edo ez batez bienporazko baldimagoiaz bikote batekin, edo ezagutu berri dauen pertsona batekin harremantzen hasten garenean, gauza batzuk komunikatzia ze zaila izeten dan, eta olako jolasek pentseta jatortarako aukeria emun leikiela, ez, sormen azken baten garatzen dagoela zela baitz, eta esan dakoa, dinamismoa moten dutzabe bai, ez dakit, ez, erotika horrei. Aparte, izen leike egoera bat, nun lagundu aldauen burmuina erlaxatzen atope, ze sormenakin lotuta azkenen gu margotzen baldin bagabitz, o puzle bat itxen, lako azkenen eskulanak itxen gabitzenean, normalian garuna asko relajetan dan zeu zer da, eta lan hartzen badau bai, askotan, ez dut sekulain izan doela, antxietate, aurretiko antxietatia eketa eukileizkenak, sexu arma bat eukibioen momentu horretara begira, ez leukeukiko kabidarik momentu honetan. Orduan, eta hori, lehen esan dutena, niri gehixen guztagatena da, olako oso zerre itxeko normalian, edo denpora sartu biozula, edo aurretik planeo biozula, eta ni nau super alde. Bai, eta pixkat gure plan gintzetan ere batzutan, bikote harremanetan, eta batez ere, pentsatzen dut bikoteak denbora desente daramanetan, eta hor badaude, elkar erakarpen ikaragarria mantenduko duten bikoteak, baina orokorrean denborak ere sortzen du, ez pixkat beste dinamika batzuk izatea, eta dinamika horietan askotan, arazoetako bat izaten da, ez? Bakoitzaren abiedura, elkarri begiratzeko, elkarri entzuteko, eta elkarrekin egoteko denborarik hartze ez hori, eta horrek ere sexu harremanekin zer ikusia dauka. Eta askotan, momentuen kointzidentziarekin, ez, zidoia,
momentu honetan nik nekatuta nago, momentu honetan nik burua ez dakit non daukadan, Bai. momentu honetan nik ez daukat erekzio bat, eta momentu honetan nik ez daukat lubrikazio edo apetitorik, eta orduan hor elkar bilatze horretan, batzutan badirudiez lanetik bueltatu afaldu eta gaueko 11etan sexuari leku egin bartzaiola aste arte buruzuri batean. Igual ez du funtzionatzen honek. Ez, saiatu zeike, eta izen leike funtzionatzia, baina... Oida, eta baiezkoa bada, zoragarri. Hori da, baina ondo esan dozun moduan, segurena izango litzake ez. Gainera, hori ez, aipatu dozun ados ez jartze hori, edo ez zera horrek badauko gainera izen bat, diskronaxia sexual deitzen da egoera bat da, eta bueno, hori, azkematen gauzelako nik ustoto itxuta ez dana, edo... hori, rapala da nitxera, nik oin ez dakit izan esan, eta emuten da, eta hori bada azkenien maitasune romantikoak, eta bueno, kultura honek erakutsi euskon gauza bat, ez, azkenien pasinua emuten bada, berezko espada sortzen, oso gaizki doiala. Eta beste barik ez, dano dauku bizitza, dano dauku mila kanpo faktorera egiten duzkuenak bizitzako arlo danetan, evidentemente ontan bebai. Orduan, keua izango litzake, naturaltasunez esango nauke, ez analizetia, behitu, aspaldi ez gauzela, o, bueno, hartuko tarte bat guretako, eta tarte bat izatea tranquil, baina hori, deskantzauta, igual hori, azte arte baten gabeko amaiketan, igual ez litzake izango aukerarik onena, bat ez behorrengo gunean goxoko xetxerra jaki behar. Hori, eta horrelako denbora hartze honek ere, batzutan sortzen du arazo askorentzako soluzioa. Askotan, ez, gure arazo horiek ez dira hainbeste, ez da git, arazo goiti beherakoak, nola git esatearen, baizik eta hori momentuaren topatzeza, pixkatu urruntzea, eta askotan apetitoa bera ere, ez, badirudi momentuan egon behar duela hor, eta baldin badago, ondo, hori zoragarri, eta... Baina eragin behin leikela, eta akite pillo, akite mato kontzeptua, ondo dago, funtzionatzen duenean, eta ala denean, baina ezpada, hori ez da drama bat, eta hor behar da kontestua sortu, eta kontestu horrek konpontzen ditu arazo mil, eta kontestu hori da, denbora, jolasa, eta alternatiben bilatzea. Holan, eske ezingo nauke beto esan, orduan, beste barik. Azkenengo apunte moduan esango nauke, praktika konkretu honetaz berba eitzen bau ez, lesan aipatu dozunak ez, igual, ez daukot erekzioa, ez dauk lubrikot ez dakizer, gaintzu hontan, zelan ez gabitzen besta horrena berba eitzen, eske tentzino horrek danak egongo ziren guztiz alde batera. Orduan, ez dauko guelako zetan hortara egon bier baizik, eta momentuko zentzu, oza, ez dakit ez, ukimena edo, eta begixak moduko zentzumen ez, hortan zentrau, eta gero teoria bada, geroko etorriko da. Hori da, pixkat, sexualitate garaikidearen tesietatik defendatu beharko genuke harreman koitalak ez direla harreman mota bakarrak. Baina, bestalde, nik hau ja personalki esan barra daukagu, nik esan barra daukat, gero tenoi gustatzen zaigula, normalean momentu batean harreman koital batek izatea leku, harreman sexual horren momenturen batean. Hipokritak ez gaiz, hori da, baina errealitatea ere bada, denborak eta lanketak ere eramaten gaitula batzutan puntu hoietara. Beraz, ez da bakarrik koitozentrismoa baztertzeko sistema dela. Eta hori ere egin behar da, batzutan baztertu koitozentrismo hori eta buruko min hori. Baina bestalde, koitora iristeko ere bide oso egoki izan daiteke. Beste barik da ikustia, aiztala aukera bakarra, eta batez bestala, ez aukera zilegi bakarra, eta ez da derrigortasun bat emun behar dutzen, ez? Ez da, aurreko baten ez da izinekin egon itzen berbaitzen da hori, ez? Emuten bada, koitorik ez bada uste zula larrutan nin. Eta, klaro, hori azkenien ez, bada poliki larrutan nin, oza, barkatu. Qué guapo da nire trabatze propioek sekulako bat. Bai, autotxistea, Ez que no me cura esan. Gure nahi esan beste barik hori zengo dala pentsakerakin batera aldatzen fango dan. Zer beste barik da esan dut. Bueno, beste barik. Horregatik, zeo beto baino, proposamenak enbutia, eta zelan bodipoitina, zelan alduen txertatu gure praktiketan. Eta esango du, barkatu idoia, proposamen horiek asko izan daitezke, eta guk beharteka komentatu dizkizuegu batzuk, gaur egun interneten ere gauza pila topa dezakezue. Barkatu, a ber, nondik uste duzu atara ditzu dela nik honek gauzak. Bestalde, sormenerako ere espazio ondia dago hor, jolasteko, lehengoan uste taipatu genuela ez, debeku denbora bat markatzeko, azalaren
debeku horretan jolasteko, edo mila gauzetarako, baina guk gaur, hitz egin nahi dizuegu, bueno, body painting jangarri erotiko edo nola baita esatearren? Esatia daue bai, esan dakua, jangarri xakin erabilileikela, edo ez, hori gero norberan aukerako izango da. Kontua da gero zure bikotearen, edo zure bikotearen, sexu harreman horren tan dagoen beste pertsonari, bikote deituko diogu ez, izan... Pareko pertsona. Pareko pertsona, edo zurekin ari dena, haren azala, ahora eramaneko badezu, eta azal hori pintatuta balin badago, jangarri izatea komeni da, edo bestela dutxatzea. Kilikoa? Bai. Aukera mila. Vale. Orduan, aipatzeko, azteko, eta nik ustot, apurrate margotziakin eta jolastiakin joku bat etorriko, danoi etorrikoa jaku burura, piktxonari deritzona izango litzake, ez? Apurrate ideia batetik kasi eta hori marrastu. Zuk marrastu eta bestiak asmatu bihar. Orduan, egonkik proposatuko dutzuet, bi proposamen. Alde batetik izango litzake letrak marrastia eta beste bate zuzenean marraskixak itxia. Hau da, letrekin, bai izango litzake egokisa jangarrixa dan pintxura bat erabiltzia, eta ideia izango litzake, pareko bikote horren gorputzien ekintza bat idaztia barkatu. Karo, berak ikusi barik, orduan balba bizkarrien, ero azkankeetan, ero gure dan lekoen, baina, karo, parekoak imikauna da igarri. Bale, orduan, pareko pertsona honek guk idatzitxakua asmatuko baleuke, bere txandia izango litzake. Eta espaleuke asmatuko, guk jasoko geuke idatzi duen ekintza hori. Zut ondo saldu hotela. Bai. Marabila. Beste bat izango litzake, marraskixak itxia. Orduan, egisa da, marraskixak, ez garela jarri bihar Picasso lanetan, helburua izango litzake gauza sensiluak barrastia, beste pertsonak asmatu alizateko. Orduan, ideia litzake, baldin bagara, zorionez nire ustez, gure mesanotxietan eta jostaio sexual edo erotiko desberdinak ditugunak, eta igual, bazken baten, ni pasnagaten moduan batzutan, dakotzu hain beste, ez daitzula zeinekarri bez, gajes del oficio, kasu hontan, ideia izango litzake, beste pertsonari esan dagoa marrastia erabiltzia gustako jakun jostailu hori. Orduan, asmatutakoan, ideia izango litzake kajo txiketara eta erabiltzia, adibidez. Margotzerakoan, pintzelak erabiltzen dira, erabil daitezke. Hori zan minotzuen, adibidez, claro, pintura jangarrixan munduan dauz aurkezpen pila bat. Hola, simplienetatik edo, elegantiagoak izen lehizken produktuetara. Marka desberdin asko dauz. Testura desberdinak. Desde luego, eta hori azkenean izango da, probatzen fan, eta goeixen guztetan jakuna erabili. Adibidez, marketan sartzen bagare, xunga badau, kosmetika erotikoan oso ezaguna dan marka bat, eta hau oso lotuta dau, Japoniako estetikakin, antzinako dinastiekin eta holaxen, orduan, arek bai ekarten dago olakon pintzel bat, hori ikusten duzula, eta esan duzu, hau da, txinatarrek edo japoniarrek eta erabiltzen neuien olako pintzel motatu, papelian eta idazteko. Gero badauz beste marka batzuk, poem markakuak eta diela, potiak rekordatzen dau tinta pote bati, eta orduan dau luma bat marrasteko. Eta, bueno, noski... Beraz, pixkat, jolasa tematiko ere bihurtu daiteke, musika egokia bila dakioke, argiztapena ere, bueno, edozein harremanetan ere garrantzitsua da, ez? Desde luego. Temperatura, usaina, argi textura, higienia, hori dena, bai. Ez, beste barik esango nauke, horixe, azkenean ez gabitzen buten elegantzia toke bat, baina, bueno, erabili leikela atzamarra baitxo. Eta kaso, eraginkorra da eta gustagarria da, baina kaso pintzelaren tekstura ere gustatzen zaigu, eta kaso, adibidez, ez da egit, horpegiko hautsak emateko brotxa hon baten testura zalean oso testura goxoa da. Horrekin joka daiteke eta pintzelarekin, margoekin, bueno, aukera asko daude. Duda barik. Gero akordau garbitzen, hori bai, zutzi ez, plastika gelan geraketa zien pintzel gogor horreik moru. Pentsatzen ari nintzen, marrazten txarrak, margotzen okerragoak eta letra parragarria daukagun ontzako, asunto txarra dela. Marabila, Negozio txarra dau, Ez dute bateria asmatuko. Martxaka eskarra daukagu, gugunekin, Bueno, esan dugu denbora hartu bartzela, ez da? Hori izan daiteke denbora hartzeko modu bat. Esan dugu, helburua ez dela ondo margotzia, baizik eta saiatzia transmiti dute. Nik uste gauza geldo itxen dienean, marraztu ondo didatzi okerrau,
ulertuko. Galdera egin behar dizut, lehen esan dugu, koitozentrismoa pixka baztertu behar dela, bai, falozentrismoa baztertzera ondo legoke, baina niri gizon zakildun bezala, etorri zait zalantza bat. Margoa penetratiboa da? Ez. Izen leike, baina ez da hortarako pentsauta. Azkenean gorputzien... Eta ez du lubrikazio maila okiko akaso. Hori da. Azkenean gorputzien erabiltzeko dien produktuak orokorrian ez die kaltegarrixak bez mukosentzat, kontuen eukitza gainera jangarrixa dan zeo zernaz gabitzela berbaitzen. Baina aluan baldin bagabitz berbaitzen, bai sakilan mukosak oso pH berezia eta konkretua daukie, beste barik ez die hortarako. Osa, gaurot esan simple, sencillo. Ados, eta kontu experimentazio hauekin, batez ere espazio honetan, experimentetu ardazko sexualitatean, baino, badaude lubrikante, temperatura dun eta denetarik, horretarako. Balsamo de tigre zakilean jarri eta zuen bikotea penetratzea, eta izue, inoiz buruti pasa. Pues no, pues kula entzun da, baina irudikatu nahi que ze onda mendizen leiken hori. Bai, eta orain egingo du nik zerbait aparra egingo duzu. Lagun bati gertatu zitzaion. Eta gero jarriko zu fonduen bideo hori. Mira, te voy a decir la verdad. La amiga soy yo. Ez bau, behinetan, bestela esango nukeen uste dut uztarutela, datu handiri, baina ez lagun bati, gertatu ditzaion, eta behin bialuzigun audio bat da. Peña, etxazu inoiz, auta beste, porque nik txungo baino izen bat asmatuko, amaia gokorrago. Majos. Ostera, ez dute sekula erabili balsamo hori bizkarko minondako ta izaten dago. Bai, da pixkat garai baten krema radiosalil eta beroa ematen duten masaje krema bekorri egiteko nola dira, reflex eta olako. Tipo reflexa hori da, bai. Reflex pomadan balego bezala, antzeko zerbait, ez da egit balsamo de tigre, berez, asiati datorren, berotasun ikaragarria, menta indartxu usain, menta edo... Bai, pentsetan dut efektu, oza, berotasun efektu hori emuteko mentola izango dala bere... Mukosek erre egiten dute, kiskali egin behar dute, ziur. Dudabarik olako berenjenal baten sartzen basari, mesedez dutxarafan eta urakin kentu. Den bai. Mesedez. Gogoan dute, ziklismo garaian erabiltzen genula krema kalentadora bat, Born markakoa, eta zanolako krema gorrixka bat, eta hanketan ematen zenun egun hotzetan, eta egiten zuna zan hiperemia bat sortu. Bai, zirkulazio. Bai, hori, zirkulazio askartu gune horretan. Hain jebia zan, azalak tira egiten zizula. Eta sentitzen zenun azala tenso balego bezala, bero ikaragarria, gero ja pixka baretzen zen, eta bueno, ondo edo, ez da gibe. Ja, bueno, beste bari. Garai baten erabilun dezen, bueno, honek oso ez erosoa egiten zait, bizita gainen jarri eta hankak ez da egingo baliate bezala sentitzea, ez? Eze gaizki. Bai, baina bai, eta imagina ezaket horrelako sentsazio bat, baina beste iztar edo bikiak ez diren inguru batzutan, eta ez da oso plan hona. Ez, desde luego. Beraz, tira, norbere gorputza margotzea. Hori da. Eta proposamena? Hori proposamenetako bat. Gero hori ez pikzionari azken baten, seguramente registrotako izen bat izango da, gu jarriko zau beste batei ikusi makusi. Zeratik, holaxe okurrio jatelako. Orduan, pentsetan jat, eta alaxi irakurriote baitxa, izango litzakela joku osoa proposa, ezagutzen dabitzen pertsonen dako, ez? Hasierako konfiantza hori lantzeko joku ederra izango litzak. Orduan, kasu hontan zertan datza, pertsona, a ber, onde saltzen duten, zuk, nik pari maldin bakat pertsona horrei begixak instalitxa daukon bitxartian, bai deia esengo litzake nik bere gorputzeko atal gustokuenetan, izarrak edo puntuak marrastia. Vale? Hori esengo litzake. Eta gero alderantziz berdina. Eta gero, olaxen margotuta gauzela, bai deia esengo litzake bisok espilu baten aurrian jartzia, eta horrei buruz apur bat berba itxia, ez? Emaitza horrek deskubriru eta horrek sentiarazi alduzkunak konpartidu, ez? Autoestimua, incluso itzgai bihurtzeko aukeria izen leike baitxa, azken baten, komplejoak alde batera utzi, ez? Momentu hori bizi, eta incluso komentau eike albokuak, ez? Espero gauen, ez? Edo incluso, igual, ez? Beste pertsonak dauko gure gorputzeko atal konkretu bat guztoko guretzako, igual, ez? Bestako guela harreman ona zerakin, edo beste barik, arritxu ingaitxuena. Egisa da, hori ez, hasierako konfiantza hori lantzeko kuriosua pentsatagaten zeo zer da. Eta batez ben leku emuteko, ez, norberan guztietatik ez, apurtxo bat aurrera ufan, eta esan behitu, nik uste dut nik dauketela hau eta hau
politxa, eta ikustu aurreko bat esan dutela. Bueno, barkatu, baina hau be bai. Hala ere, ariketa hori sano eta osasuntxu bezain zaiare izan daiteke. Bai, apuratu topikoa behizen leike. Norbere gorputzarekin segurtasuna handirik ez badaukagu. Guztizadoz. Eta horren esango nuke badagoela genero arrakala bat, orokorrean emakumeen gain egon den, presio patriarkal horren ondorioz zeuon gorputzarekin eta gizonezko gorputzen segurtasunen artean badago arrakala bat. Orokorrean, salbuespen. Noski. Honek ez esan nahi ez gizon guztiek ikaragarrizko segurtasuna eta kontrakoa, baina beraz, jolasarik eta bat izan daite gaina, kaso hitz egin da behar du eta pixkat elkarri proposatuta eta bar. Bai, horregatik esaten dut, azken baten, egisa da emuten dela, pertsonan arteko komunikazioa dela kontzienten hase eta pentsatagat benetan badala arlo pendiente bat, baina hastia besteik, ez dau. Barriketan itxia da, ez da egitez, asko palua moruen enbuten dauen zeo, zer ez norberan guztuak benetan azaleratzia, esatia, betu, bezkerrik asko, baina hortik etzabitzondo, hementik jarraitzu zeike, hori ez, eta bendo santuzun moduan, azkenen esponiruta gongaren presiño konkretu eta lege batzuek, ez, askotan hasitxa esatetik esan duzkuela, isileko eta hauzela, politxoak, barkatu. Hortik ez, ze fangeiken garatzen. Baina, azken baten gugandik beha aldaketa txiki bat hasi leike. Eta, nik ustote gelan pasetan, lo gelan pasetan dien gauzatxo honek, iraultza txikitsuak behizen leizkela. Beste osnarketa pare bat badauzkagu, baina saltotxo bat egingo dugu, estudio zentraletara, azken ordukoaren bila joango gara bixi-bixi, egoi Belategi lankidea agurtu eta segituan jarraituko dugu Idoia Xarmarekin. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zuei ere, arratsaldeko ordu honetan, denontzako interesgarria behar lukeen, albiste ekonomikoa Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak iragarri duelako 2023an, lanbide arteko gutxieneko soldata hilean 1.080 euro gordinera egoko dela 14 ordain sarietan. De hecho, les anuncio que vamos a aprobar una nueva subida del salario mínimo interprofesional del 8% para llegar a los 1.080 euros. Tira presidente Espainiarrak senatuan egin duen urteko lehen agerraldian aurreratu du lanbide arteko gutxieneko soldataren igoera berri hau atzera eraginezko ondorioekin aplikatuko dena Espainiako bataz besteko soldataren 60%an kokatzeko helburuarekin. Bestalde, lan arlotik jarraituz, esatea, negoziaketa kolektiborako eskubidea urratzea akusatuta estatuko kolektibitateen eta Euskal Autonomia Erkidegoko ostalitza patronalaren aurkako epaiketa hasi dela Bilbon. Labek jarri zuen hauen aurkako salaketa eta elkarretaratzea egin du gaurkoan negoziatzeko eskubidea aldarrikatuz. Hain zuzen ere, Bilbon epaitegien aurrean egindako elkarretaratze horretan, kolektibitateetako langilek lan hitzarmen propio baterako eskubidea dutela defendatu du sindikatuko koordinatzaile nagusi Garbin Aranburuk, salatuz jarraian patronalak eskubide hori oztopatzen diela langilei. Eta gaur arte, patronalak negoziazio mahai hori irekitzeari uko egin dio. Eta patronalak argudiatzen duena da, estatu mailako hitzarmenak, B mailako negoziazio hori debekatzen duela. Egoera honek langilek eskubide ezberdinak edukitzera kondenatzen dituela salatu du Aranburuk eta estatalizazioari baino ez diola mesede egiten. Egoera honek langileen arteko zatiketa sortzen du, langileak ahultzen ditu, azken batean momentu honetan langile kolektibo honi hitzarmen desberdinak aplikatzen zaizkiolako, eta denboran egoera hau luzatzeak ere, lan baldintzen estatalizazioan aurrera egitea dakar eta prekarizazio horretan urrats berriak ematen ari dira, ez? Hauexek azken ordukoa, momentuz ezer gehiago ez azaltzeko, bakarrik esatea errepideak lasai ditugula trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz gu bueltan izango gara arratsaldeko 7etan informazio gehiagorekin, eta orain gozatu bigarren kafeaz, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, azken ordua hause eta berria ez da edonolakoa, Euskal Herriari dagokionez, oinarrizko soldataren igoera horrek 1.080 eurotarako igoera horrek ere suposatzen duelako perspektibarekin ikusite ikaragarrizko igoera eta neurri batean prekarizazioaren aurkako borrokan, beste pausotxo bat, emateko dauden pausuen artean noski. Baina, bagoaz Idoia Xarmarekin azken txampatxoari heltzea, ze badozkagu azken asorketa pare bat egiteko, aritu gara, body paintinga, afrodisiakoak, elkarrekin hitz egin beharrak, elkarri zer gustatzen zaigun jakiteak, batzutan gaur gustatzen ez zaigun zerbait beste batean gustagarri izan daitekela, baina horrek ez du esan nahi
gustoko etzaigula entzun badugu askatasun osoz insistentzian egon behar dugunik, ozakitze egin behar dira, eta goxatu, eta esandakoa, badozkagula horre, amaitzeko pare bat osarketa orain dikidea. Bai, gure naben bukatu beste bi proposamenekin, adibidez igual, bai hau aipatu duela, apur bat utopikoa izan lehikela, bintzat, benetan bihar dala aurretiko norbere buruak ineinako lan bat. Aurreko proposamenan bidetik, honei bide magikua, izena topau dutak, beste barik, beste proposamen bat izango litzakela, begixak ez da litxa eitzeko, eta kasu honetan, hau izango litzake egokisa, norbere buruana, eta norbere buruan, norberen gorputza zelan gustatzen jakun ikutzea, zelan gustatzen jakun kitzikatzia eta hori dana, jakin ja, baina gero hitzez transmitiruten ez dakixen pertsona horrein dako. Orduan, ideia litzake, pareko pertsonai begixak estaltze jakon bitxartian, norbere buruan bide bat marrastia. Incluso ruta bat marrastia edo bide bat marrastia, guroen lekuetan incluso zirkuloak egin zeike, geratzeko lekuetan, eta gero, beste pertsonia izango litzake gerturatzia, hasiera punto bat emun, eta beste pertsoniak bide hori, mingainakin jarraitzu biherko leuke. Egixa da, ni aipatu ditzugun danetatik, hau da, geixen gustatatena edo, lan politxena patzatatena. Ez dakit, da zuen iritzia. Bai, asko guztat ez zait. Egixa da, asko guztat bat, eta ingarroxa pentsetagat, eta momentu ederrak emuen aldau hielak. Eta gero, honek danok azken baten, aipatu ditugu produktuekin datozen pluma edo pintzel horrekin egin lehizkien zozer dala, azamarrakin baitxa, baina azkenengo proposamena da, etxien baldin badauko bat ez tamaino txikiko vibradore olakotxe batekin, beti alditxugula hori erabili pintzel moduan, eta dardar horren abe apurtxo bat gozatu. Beste gauzat egin daitekena da, kontuarekin, badaude metodo erresak, pinturaiek pixkate peltzeko, azalarekin kontaktuan bere gogoteko, horrek ez zuzen mikroondasen sartu behar dituzuenik. Baina egisa da, horretarako, adibidez, oin bagabitze berbaitzen pintura jangarrixana, baina badauz, jangarrixak dien masajerako olixuak berotasun efektua eskintzen da bienak adibidez. Gero bai badauz, temperaturakin jolasteko kasu honetan, kandela batzuk, olixo zein ja dauzen kandela, orduan kandela hori zuen moten jako, eta kantiade bat urtzen danean, hori gorputzera botatik, eta azkenean masaje bero bat emun, horrek ez di izaten jangarrixak. Ez da pasako zebez, normalian oinarrixa kokuan olixua izaten da, baina ez da oso gozuak. Eixau izaten da aromia bera. Arratsaleko 5:06 minutu ditugu, eta Idoia Xarma agurtu egin behar dugu. Gauza bat, aztu jatezati, lehen esan duzula, ponendu berba afrodisiako, berez ez duen berba afrodisiako, orduan, urrengo baterako badauke zelan lotu. Eta gaur utzi ditugun jolas aukeren artean ere, baten bate berreskuratuko dugu. Eta zuek ere baten bat baduzue buruan bai datzi, 6-8-8-7-2-4-4-4-4 6-8-8-7-2-4-4 telefonora, gure Instagramera, gure txate ontara, nahi duzuen tokira, eta esan bida, haure plan politia da. Nik egin dut inoiz, edo ez dut inoiz egin, baina plan politia da. Lagun bate kontatu ditere aukera da. Idoia Xarma, eskerrik asko. Zuei, ataldeon. 5:07 minutu bagoaz aurrera, laizter triklatuaren munduan murgildu behar dugu, eta espadakizu ezer den, akeratu hor, eta laizter kontatuko digu, Xabi Malbadik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Zer dute komunean angulek, hegazti-gripeak eta fusio nuklearrak? Lotura bat bilatzea askiez eta badituzte bi, lehena desazkunderen ikuspegitik azter daitezkela. Eta bigarrena, gelditu makinak saioaren 17. atalean landuko ditugun gaiak direla. Izan ere, mai ingurua dugu gaurko saioan, ohi bezala geureratu baitira
Aitziber Sarobe, Jokin Aldazabal eta Maite Aristegi. Tridente honekin nork ez belarriak zorroztu. Astera doa, Gelditu Makinak saioaren 3. denboraldiko 17. atala. Jada entzun duzue Gelditu Makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. My lonely days are over, and life is like a song. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Oh yeah, yeah, at last. 1928an Los Angelesen jaio zen Eta James, eta gazte-gaztetatik otzandu ezinezko piztia izan omen zen. 60. hamarkadan Etak bere baliabide guztiak utzi zituen agerian, eszenatokira igotzen zen bakoitzean emakume adoretsu eta lotxagabe xamarra bilakatuz. Eta hile hori izatera usartu zen emakume beltza, bino konpainia txarrak, harreman toksikoak eta heroina ere izautuzun Eta Jamesek. Maitaleak hautatzeko ere etzun agian begi onik izan, bat bino gehiago izan ziren nonbait bere bizkar negozioa egin zutenak. Bino gizon manipulatzaileaiek bere maixurik onenak izan zirela aitortu izan zuen Eta Jamesek. Edo nolare, horre guziak etzion kantatzeko zuen doaiari eta indarrari eragin, eta arazoak arazo, 20. mendeko bluesaren eta soularen erreginetako bat izan zen. Oh yeah, you smile, you smile. Keep calm and Bigarren kafea. Trikitilarien balizko bizkarreko minak desagarteraziko dituen zerbait asmatu du Xabi Malbadik. Trikitixa ikasleen etxekoak eta bizilagunak Xabi Malbadiri eskerrak eman beharrean dira. Xabi Malbadiri esker, kontzertu zein erromerietara instrumentu bakarrarekin joan ahal izango dute trikitilariek. Honezkero agian galdezka hariko zarete zer sortu ote duen Xabi Malbadik. Berak esana da, ziurrenik aurrez ere norbaiti burutik pasako zitzaiola berak forma eman eta triklatua izena jarri dion tresnaren ideia. Baina kontua da, bera izan dela ordenagailuko teklatu bat hartu eta trikitiaren munduan iraultza txiki bat eragin dezaken asmakizuna gauzatu duena. Triklatua sortzean nondik nora otu zitzaion jakiteko, nola egin duen azaltzeko, ze garapen ari den izaten jakiteko, eta zuzenean probatzeko Bigarren kafeko laborategira gonbidatu dugu, Xabi Malbadi bera. Arratsaldeon eta ongi etorri, Xabi. Arratsaldeon, eskerri asko. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, Samer. Bueno, gauzak kokatzen hasteko, Xabirekin duela ez dakit, 3-4 aste jarri ginen harreman eta elkarrizketa hau lotzeko, eta gonbidapena egin genioenean bere erantzuna izan zen Inigo. Bai, joango naiz gustora, baina maizki da zue 3-4 aste ze hortxe ari naiz garapenaren... Duela 2 hilabete eskaz, Durangoko azokara biden ere pentsatu duen, ostra, Malbadi ekarri barko du bat, Ander Zubillagak ere behin baino gehiagotan galdetu du baizue. Xabi Malbadikin da, ez, bai, buruan daukaguta. Bueno, iritsi da momentuak ere eskatu du pixkate lausotasuna garapen konstante hontan beste leku batera heltzeko, ez? Hori da, noain izaten bezala hype bat sortu dugu, Xabi Malbadiren inguruan, eta... Hementxe dago daukagu, Xabi Malbadi. Tira, Xabi, triklatua aipatu dugu, lehen fase bat, garapena, ez dakit, akaso honena hasieratik hastea izango da, eta hortxe, streaming bidez ikusten gaituztenek ikusiko dute, Xabi Malbadi soinean triklatua duela, denok ulertzeko moduan, zer da triklatua? Bai, hoxe da, zaien egual danak enteitzeko, asko esan die, igual, neuren kuñatuk eta holat, lehengo nesantzen nuen telebistan, ordunen tenit jo, lehenago esantzia zu, baina nizun ezarren tenitzen da, hoxe, igual zaie, musika munduti aparte xo da biltzen nahi enteitzeko munesatea.
Baina, bueno, a ber... Bueno, duela gutxi, hemen Wendy Carlosek sintetizadore analogikoak duela 50 urte nola sortu eta fisikatik eta antxe biliginean, beraz, entzulea ohituta dago gure frikikerietan. Ez dakidana da ulertzen gaituzten, baina behintzat, ohitu xamar badaude. Guk ez ditu baiek aitzen horren esan, zei jotea esaten, baina, bueno, jugu esango dut, eta jakui dauz. Ez, hoxe, pixkat, zuek esan dezuena, beste gabe da oinarrin da ordenadoren iazteko tekladu bat, eta horri indiotena izan da, 3D impresora batekin trikitixan botoian forma eta ergonomia eman, eta baitare, 3D impresorakin baitare dauke mekanismo bat, ezkerreko eskun, auspon emulazio hileko, orduan azken baten bultzatze jozunen ezkerreko eskukin, trikitixa baten akordoi baten bezala auspoi bultzatze jozun bezala, triklatu detektatzeu auspoa itxi nahien zabizela, eta orduan baki, beste nota batzuk joar ditulaz. Motzen esan da hoxe da, gero, hola igual errexata dena mateu, baina atzetik beste buru batzuk izan ditu. Igual aurrera esango dugu ez dela. Bueno, jake aipatu dituzuen, botezki guztu, zeintzuk izan diren buru horiek? Bidani aurren hasiera baten, hau 2020 aldea hola sinitzen forma baten. Bidea lehena otipanu, baina, bueno, motivazioik eta igual beharrik eta ez, 2020 hasi nintzen alaba jaio zanen, nahi nulako etxen aurikularrakin eta molestatu gabe, azkenen alaba luze honen da, lasai praktikatu alizateko. Eta ordu nula izan zen, beste gabe tekladu normal batekin, programa bat hartu nun kodigo irekikoa, berez pianoako zana, eta horrein izkion aldaketa batzu, tekla zapaldutako, pianon partez, trikitixa notak izateko, da, bueno, auspon mekanismo piano noski ez dago, eta horren hoi gehitzeko, eta hola. Horren hoxe 2008 nun, eta hor gehatu zen inontzako ez neonentzako postailu bat. Formakuntzaz eta jakituriaz ere, gai zinelako kodirekiko zerbait moldatzen hasteko. Bueno, ni berez elektronikan ingenieria naiz, eta hau gehiago da pixkat informatika, zatioi bintzat informatikako, baina, bueno, azkenen hortire pixkat ikaste dut, ez bere zaizai, aurreneko fase hortan inuna nahiko simplea da, baina zerbait jakin beharra badago. Eta esan dako, orduan hortan gehatu zen, de hecho, herritxiki inferno handial bizturra etorri zen endeak utxi genuen bertan, da, bueno, estei gabe, batek kuriosidez, gaina hori herritxikin bidez idatzen, aizu, zer da, eta alkohol nuketa, eta gutxi hori bera, aurten esango nuke, hori da, aurten ez, 2008 gara, lehen urte hasieran hasi nintzen, horrei pixka forma geixo eman nahieno, baina ez produktu bilatkatzeko helburukin. Nire azkeneko helburu ezan, momentu hartan bintzat, jendei helaraztea invento hori, bakarriken teklatu normal batekin ez, forma hauden eman beharri gabe, eta asmoa etzan soinue jotzea o praktikatzea, bizik eta soinun, trikitixan notan distribuzio diferentekin experimentatzeko modu errex bat eskaintzea. Hoizan ere helburu eta jazan oso zentrauta, trikitixan ja asko urtez emazkinak, eta ez hori experimentatzeko presterenak. Testuinguru pixkat emango diogu entzuleari. Ordenagailu batekin instrumentu bat konektatzea, ez da ingauza arraroa musikan, edo norke igual ezagutzen du etxean piano bat entxufatzen den horietakoa duena, piano elektriko bat, edo teklatu bat, txikiagoa, garai batean aurrek zuzkaten Casio tone horietakoak, eta bar. Bueno, hor, azken finean, teklak transmititzen du informaziotxo bat, eta hor badago ez, plaka elektroniko bat, soinu bat sortzen duena. Gerora, pianoak gaur egun holtzetan erabiltzen diren piano profesional asko ere, elektronikoak dira, eta hortik abiatzen dira. Eta gero, sortu zen MIDI kontzeptutik edo, ordenagailura konektatu, plastikozko puxka bat utxik zegoena, baina piano baten teklazozkena, eta hori konbertitzen du ordenagailuak, eta baina hasi ginen ez, sintetizadoreak soinu virtualak deitzen. Zeuden hor soinu batzuk, bazuk egintzen dezaken pianoan 3 tekla jo, eta hor biolinak sonatzen zuten, edo horrelako zerbait. Kontua da, pianoa oso instrumentu edatu izan da mundu mailan, eta hor sortu da garapen asko, baina trikitixaren fisionomia, forma, botoiak, beharrak, horiek guztiak biltzea, bazan zerotik abiatu behar izatea. Esan dako, pianon programan oinarrituta da, baina batez auspon mekanismo nasuntoi eta batez gehien bat aldatzeana. Eta geho, esaten nahi nitzenik aurrena nuken alburuiko produktu bat bihurtzeko, baina inun bezala jendek esatzen, baina zeinek ustezu ingo ulazoa izan, kriston esplikazioan beten da, zeinek ustezu hartuko lana esplikazio idenak eta kambio idenakin da, prueba hoieteko bakarrik, eta arrozen igual errestuta imarret, eta arrozen, bueno, a ber, 3D impresora beste zazortako beste proiektu bateko zinun, baina txartzen, enez proiektu hori, baina, bueno,
Eta zen, haingo izkio botoi batzuk, behintzat ez formantzeko aukitzeko, eta zen, irude impresora nik eroste balin bazu, eta baina zein hasiko irude impresora bat erosten da hori. Zen, venga, ingo dugu, ja programa baita ere ingo dugu, errexagoa, eta azkenen, nitzen proiektuan desarroiatzen nahi nitzen, saldu inbarko zu, eta saltze balin batzuk ja funtzionatzen da, orduan igual bai jendek zatuko, hola. Jendek ez du lan hori hartu, zuk hartu duzun lan hori bere hartu. Esketa, nire helburu esan hori, publikamente jo, baina alare, zuri inda emandare zaie dela, hori dena iken, informazio guzti emandariken lan hori zen batek hartuko zen ezen dugu, zau dena errealatzen izan nola izu lan hartzen izago errealatzeko, eta alare inok ez du horrego, en cambio, kobratze balin bazu horretik, baina bukatuta ematea ez du seguruna, bai ez. Eta holaxe hasi nintzen inun aurrena neonentzako bat, prototipo aurreneko bat, sonakaiekin tarteka kontzertuatzen bat eta areako baitari interesatzen zaitelako, eta hoi lehengo urten 2022ko abuztun estrenatu non. Eta hori hasi nintzen bai, pixkat marketing moduko bat, ointza saretan zabaltzen, bida produktu izangoan hau garatzen nahi naiz, aukera hauek emango txu, eta orduan, hasi nintzen pixka jenden feedbacka jasotzen, da, neon nire bai, soinu jole batzui eskatzen, prestongo lieken probatzeko, eta pixkat hola. Eta pixkat, asmakizunaren maila edo, ulertzeko jendeak, Xabik eraman dezake edo zientzikitilarik ordenagailuko teklatu txiki xamar baten, ez hola totxo dienoitakoak, teklatu txiki baten, tamainuko tresna bat maletan edo bere motxilan, eta edo zintokitan ordenagailu batean, norberaren ezten ordenagailu batean, zuk garatutako software hori, programatxo hori instalatuta, jotzeko moduan izango zinatik, Bai, alaxea, de hecho, ez dizu, prozesu luze izan da, baina, azkeneko produkton MIDI ere badauke honek. Horren, inkluso nik gratueten programa hau ez, baizik eta beste dozin programatan. Musikarik erabildezaken instrumentu virtual infinito horietakoak jotzeko moduan. Bai, inkluso sintetiza horrek, MIDI ulertzen euzin gauz. Kontrolatzeko gaizea, trikitixa jotzean modun jo, eta ala luertuko ez, MIDI ulertzen arek. Azkenean, teklatuak normalean piano teklatuak izan hoi dira, garai batean nahiko ibilizinan oraindik existitzen dira teklatu kromatikoak, alegia akordeoi botoidun baten formako teklatuak, eta horiek ere MIDI bitartez, eta ibiltzitezken, eta azken finean horrekin, sintetizadoreak, edo biolin sonidoak, edo gaita eskozesak, edo nahi duzuna, ez, jozen ezake, baldin eta badakizun, piano baten logika gutxi erara jotzen, edo akordoi batena. Akordoiaren egia esan oso gutxi ikusten da azken aldia, baina dudela urte batzuk ikusten ziren gehiago. Eta kontua da, orain trikitisa jotzen da, ekin norbaitek, Xabi, jo ditzakela instrumentu mila horiek, infinitoak diren horiek. Hoi da, aurreneko, produktu izango zala pentsatzenen, aurreneko motivazioa, aurreneko salmenta puntu esan zaun, jende interesatuko zaiona pentsatzen hona hoi izan. Ez beste instrumentu batzuk zehatzea, eta baita ere, igual akordeoien da pianon pasatzen ez bezala trikitixan asko mugatze gatiuna, da tonun asuntoa. Normalen eotea soldo, o si bemol, o tonu baten eotei, orduan, tonu di egoki etortzetzaizkien tonalietan jotzeko traketxa egatzen horren. Horregatik inork ikusiko du kontzertu batean trikitilari bat bost trikitixa ezberdinekin. Ez da kapritxoa. Da tonoa egokitzeko beharra. Sonidoa ereuki lezake pixka diferentea, baina ia beti izatea bakoitze tonu diferente baten jotzeko bai. Eta batez beste instrumentukin batea zabizenen, ega bestu behazunen, zera diferentetan, hor asko mugatze gaitu gozoa. Eta kontua da, asmakizun honekin, triklatuarekin norbaitek errepertori bat egin dezake, erromeria bat, 3 ordutakoa, eta inkluso abeslari egun hortan badator eztarria pixkat urratuta eta izu agudabek ematekoen abilda, tono bat jetxiko genuke, eta orduan trikitilariak iluk eztabaidatuko. Akaso gitar joleak, baxu joleak edo, oiek bai eztabaidatuko lukete, hasi bardutu hain buruz tono bat jeizan abesti hau, baina trikitixa jotzen ari denak egin lezake tono bat jetxi ordenagailuan bertan. Oida, menazkenen irratitik entzai da, ez dezu ikusiko, ikusten ari dana streamingez bai, baina bueno, azken baten dauzke trikixan botoi guztik, eta aparte dauzke beste 6 botoi konfiguraziokok, eta bakoitzen funtzioare bezerok aukeratzen da. Orduan, normalen bat behintzat izatea tonua aldatzeko, orduan, esan bezala 2 tonu herri getxik, bializeman botoi bati, eta listo. Pixkat entzungo dugu, Xabi? Bai, nahizuna. Bueno, ez esan, baina jarrieten adibideen, ezker eskuire gaina beste instrumentu baten sonida jartzea. Baju bat, gitarra bat? Bai, baju bat, auketem jarri.
Baju, bai, entzuten da, zuk ez zuzen zuten? Bai. Baju elektriko bat, ez? Bai. Oia, alkoholitzek geho bauke jartzane balin bazu, trikitixan baju. Balare jartzen ohikoak, oski, baina bai, aukera hori ematezu, esku bakoitzei aparte instrumentu diferentea jartzeko. Hemen txesan digute, haze pieza eharra, albiztur Andel Marbadik ere jutsi zidan. Haze pieza eharra, eta gero aparte gorka esan duzu, albiztur Ander Marbadik ere jutsi zizula. Horrelako zerbait. Eta egit gorka esan testuan ezagutzen duzun, Xabi? Bai, bueno, zein dan bai, peak nire ez tegit igual ez du, no? Bai. Personan ez. Haze artista, Xabi, elkarrizeta egiteko moduko laiztara taun irratian zara arekin. Bueno, de lasai. Bueno, entzun dugu triklatua, eta hor, ezkerreskuan bajo bat entzuten ere ginen, eskubian, sonidoa, trikitixa batetik gertu, baina beste kolore batekin, zein da sonidoa hor ziur? Berez nire trikitixa grabatuta da, etxen grabatuta da, orduan asmoa azkeneko produktu emate daunen estudio baten grabatuta izatea, eta ia gaina tonalidea diferentetako trikitixain bat kombinatuz, eta orduan, gehiago abarkatzeko. Guain, alko nuke hau tonuzillo, baina azkenen artifiziala osonatuko ez talako egitako grabazio izango osonatu nahi, eta grabazio agudo ona. Bai, sampleatu ingo luke, ez? Haren tonu egiota horren, pixkat artifiziala osonatzuk batez tonu altutan jutezean. Beraz, hori ere bada garapenaren beste pausoetako bat. Aukeren artean, Xabi, ezagit, trikitixaren munduan ere askotan entzun dugu, ez? Trikitixa oinarrian konfigurazio batekin heldu zen, edo gutxira bera garatu zen Euskal Herritik, baina gero egon dira, ez? Trikitixari teklak pixka bat moldatu, akorde mota batzuk joal izateko trikitixa hori eraldatu dutenak, nahi tapia datorkit burura, baina zu trikitilari izan da esan, hori lehenago ez da egin nork egintzun, edo beste honek egin du, edo jende askok egin du, ez dakit. Nahiko tabu da gaiegi esan. Bai, ez dugu meloi hori zabalduko beraz. Nahi ez di problema da, esateizun hain zuzen, lehen esaten ez lehen gurten pixkat blog baten hasi nintzen esplikatzen, da helburu hasiera noizan, jendei erreztasunek ematea prueba horiek itxeko, ez? Zuk soinu baten afinazio aldatzea, jakin gabe segura horretik inateko jozun, da berzema molestatu izun ez, pixkat bertigo emateu da jende asko ez da animatzen nik uste horretik. Orduan, tapia da ni uste ezagunena, eta nire egiten da behintzat aldaketa horrekin, aldaketa desentekin, eunerokon da bilena. Eta beak esan da baita ere, bere ikasle izaiatzea aldaketa hori proposatzen dola, eta batzukon hartzetxo eta bestek ez. Inkluso ja eman da ez, orduan. Tapian aldaketaz gain, beste aldaketa batzu jendek eukiko alitu, probatu alizatea zure trikitixa aldatu beharrik. Hori, konfigurazioa botoi batekin, klak, hementxe teklak modu ontak kokatuko ditugu. Bai, eta zu nahi zuen bezala, ez modu bate hostea, eta ja ordena horren bertan nota honi, hau ez, botoi honi hau. Botoi lodia hemen gora igotzen dudanean, do beharrean, nahi dute sinatural bat izatea, akordea ez da egin nola osatzeko, eta horako gauzak mila egin litezke. Nahi txezun guzti, bai, orduan ordena horrekin berez aurreneko helburezan, netzako eintzat, horrei hautsekentza eta pixka tabutasun hori kentzea. Baina nola ikusi nun da jende esan ziren, baina horrek ez dauk esalidek, bazkenen forma hartu, orduan hortako hori balio, baina ikusten nahi naiz, hien joi ez zaiola interesatzen, baina bueno, hortako hori balio bintzat. Bueno, norberak erabiltzeko ere bada. Azkenean, ematen du aukera batetik etxean inorri zorratu gabe entzun alizateko, batez ere aurrak edo bizilaunak edo azkanantzako. Kontzertutan da bilenak ere laizar harrapatuko dizkio abantaiak, ze askotan ikusten ditugu ez trikitilariak tekla jolek egingo lituzketen, trompeta, haize, biolin, arregloiek, trikitixarekin egin, eta azkenean, horrek aukera emango lioke trikitilariari pedal txiki batekin, edo, berek setan montatuta, hemen, biolin batzuk joko ditut, eta iaia instrumentu zaldatu gabe egiteko, eta, hor, baliabide batzuk
agertzen dira. Bai, eta geho beste salida, bueno, guendiken ez da osalgai eta geho komentatuko dugu, baina salida pentsatzeten abintzat gehiena izangoa ikasle eta siberri eta gazteentzako. Produktu askoz merkeago lor daitekelako, ez da? Bai, alde batetik horretik, bestetik pixuz, baita ere bastantez gutxo pixatzolako, eta neurriz, horren askotan umetan da irakasle zenbatek zuzenen ez du usten, bost urteko metxiki baute elemazit, eski guendi txiki ezea instrumento hau dominatzeko saia zukaine pixatzeu, eta horretik batzutan atzeatzen daztege, eta bueno, eta guraso asko hori, azkenen lehen esan duena prezion gatire, pixkatatzea gotatzi horrexati ez igual alkilerra eta olako mekanismo bietzen aztege, baina bueno. Horren alde batetik bi hoiek, pixu eta prezioa, eta bestalde ikasteko erreztasun batzu ditulako dauzke tekla bakoitzak argi badauke, eta nik garatueten programa hontan jarri eta aukera irakasle kanta bat prestatzea balin bau, hau ikaslei biali, eta gero ikasle dauke kanta horren abiadura ajustatzea, baina ez entzun bakarri, baizik eta ja bere triklatun bertan ikusiko luke notaz nota zein den urrena. Hoi da, ze botoiak, ze ordenetan joartien, eta gaina kolore diferenten, segun auspo iriki eitxin behar dan. Orduan, eta aparte, ordena horreko pantailan bertan ikustezu, nola banaka ikusten nahi den, orduan, modu diferente eta erakusteko aukera amati ikasle. Dinamikoagoa, modernoagoa ere bai, eta bai. Bai, eta solfeo beharri gabe igual hasiera baten behintzat, eta geho gaina erresteizu, ni bezala nik solfeo oso gutxiak ito behintzat trekitisa ez solfeo izikasi ez, orduan, transizio bat izteko geroa solfeoa ezatzeko azkenen pantailan ikustezu jutzen aizean botoia zen nota dan. Eta nik behin ez tekak egiten da tono ez aldatzen are gutxi horak izki, soldo soinu baten honen, hau solda, baina geho da repente si emolen hau da, buruz tonu tardi gehiago, ez dakit, pentsatuta imarroke, baina zuzenen ez. Orduan, programa hori balin bakizu begin aurren, ez, iotzezu, jartzezu nahi zuen tonaria, eta repente zezu, zain izan jotzen, hau nahi jotzen. Ez orduan hori transizio hortako ere, erreztu lezake bai. Noizki izango da bertxio behin betiko hori, edo urrengo pausoa? Berez, momentu hontan da lehen atzeatzeko dare horret izan izuen, lehengo asteneola, irikinun galdetegi bazabaldu nun, soinu jolen arten, beta fasea deitzioten izango da. Hoi da, produktu egia gutxero bukauta da, martxan dago, eta nik uste funtzionalmente euneko unen daola, baina jende gutxi probatu, eta horren probatu bakoitzak esan dit, hau beste eronta, hau laxe balitz, beste hau ez dakize, eta horren alde batetik jende gehiago iritzik hartzeko, salgai jarri aurretik, eta bestalde nik probatzeko denba gutxi dauketelako, ez dauketen denboa, bi txiki diozket alde batetik, eta beste alde dauketen denboa garapenen zentratzetelako, orduan jende gehiago eman aukera probatu kilometrokin, da bertze faio ateala izken ikusteko. Orduan, nire sare sozialetan da aurkituko zuen lazeoi, galdetegi honta jartzeko, eta nahi duenak apuntatzea dauke, eta hor apuntatzienan arte nik aukeratuko jut batzuk, jungo naiz aukeratzen denboa gaurrein ala, hairi probatzeko aukera eman, eta nahi balin baue erosteko fase hontan, ez? Ez dago igual guztiz bukauta, baina gero ikusiko gano azkeneko produktuen aldaketan bat jasateula, aldaketa hoire kostu gehigarri gabe egingo nioke, orduan azkeneko produktua lortuko, hasiratiz palin bat gero gon, eta guain prezio batzu jarritu, eta prezio hie guain apuntatzei nahi bai errespetatuko izkio, baina gero egiten salgai jartzeunen, segun zen demanda da, izan lehike prezio hiek iotza. Orduan, deialdi eta guaitzeuen guzti eta kuriosiak guztiri apuntatzeko, azken baten ez du kompromisoik suponitzen erostekoik, eta bai, txaron zerrenda muko baten sartuko zea seguru guaino keretzez pasatxu dure salai jarri aurretiken, probatu alizateko, eta gero interesatzea zaizu erosteko. Prezio dagoeneko esan daiteke? Bai, esan ditzak esan dakoa, guaingoz beta fase ontako prezio dia, azkeneko kiloleizke, baina die modelo basikontzako, eta modelo basiko izangoa, midi ez daukena eta argik ez daukena, prezioa da 500 euro gehi bez, ireundaztek dematatetzen, berdine baino argik bali mauzke, horren argin funtzionalia gehi aparte, estetiko kire zenbateko efektu diferente dabe, horren zuzenekotako batzu ire interesatzea igual argik eukitza, hori da 600 gehi bez, eta midi daukena 700 gehi bez. Aizue, nik uste Julen gauzat egin behar dugula. Behin tekirisa guztiz garatuta, jendeak probatuta, sample erroiek ere ja estudian grabatuta eta beste kafe batera gonbidatu fenomeno hau. Dudari gabe. Eta ordurako akaso, beste tekitilari batzune iritziak ere bildu ditzakegu, eta pixkat produktuaren azken buelta oso hori egin.
alfa, beta eta aurrengo izango dena, ez dakit ze tokatzen den urrengoa, behin betikoa dituko dioguk. Behin betikoa, berez ez da gama tokatzen da, ez, edo nola izaten da. Bai, horrelako zerbait, baina tira. Omikron arteo, ez? Lehen da biziko harria bota dugu, eta nik uste dut, bai, urrengo batean ere izango duela triklatuak bigarren kafean lekua, hemendik aurrerako garapen hori, nola doan ikusteko. Xabi Malbadi, eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, eta esan dagoak izango dugu elkarren berri aurrerantzean ere. Bida, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Rigorri iluna izterretik bera. Inozentziarekin batera ustu bidetik. Ametxen errauntzen kea erretzea. Zerten ikasi behar duzu, oh, darn. Hileko eta amatasun prozesuen akonpainamendua egitea maite du Uxue Urtzelai Dorronsorok, baina lagundu nahi izatetik lagundu ahal izatera iristea denborarekin osatzen joan den ibilbide pertsonal baten garapena izan da. Behar profesional batetik abiatu zen, baina pixkanaka toki zabalago bat ematen joan da, gorputz hilekodun eta haurdunak marko konplexuago batean eta beste errealitate batzuekin harremanean ikusi ahal izan dituelarik. Ondoezak partekatzea eta kolektibizatzea erdigunean izan du beti. Eta horregatik, Urtzelai proiektuak gizarteko sektore prekarizatuetara iristea ere badu helburu. Arrotzetan arrobak, Ibilbide pertsonal horren garapenaren ingurukoak, bide hori abiatzearen arrazoiak eta eskaintzen dituen zerbitzu ezberdinen ingurukoak ezagutzeko, bigarren kafera gonbidatu dugu, Uxue Urtzelai Dorronsoro. Arratsaldeon eta ongi etorri Uxue. Kaixo, atxaldeon. Zer moduz? Erki. Ondo. Kategorin. Tira Uxue, bidea, aipatu dugu sarrera horretan, lagundu nahi izatetik lagundu ahal izatera, helburua lortze hutsa edo helbururako bidea, garrantzitsua izan liteke, segun batzuk bat esaten dute, besteek bestea, kasu honetan uste dut argi dagoela, ezta? Bidea izan da edo da, ari da izaten garrantzitsua. Bai, esan dezun bezala behar pertsonal batetikan hasi izan prozesue, Ni gorputzileko du mana izen einen, historia propio badauket. Bainere odolakin, bainere hilekokin, eta horrek denak bere gaineti dauken tabu itxusi horrekin, ez? Eta pixkatortikan hasi izan behar oso pertsonal batetikan. Ze egoeratan edo tabua aipatu duzu, beharra aipatu duzu, ez dakit, zer izan zen, pixka bat mundu honetan sartzera, edo ze izan zen seinale bat izan zenuen, hau da, behar dut zerbait, edo laguntza behar dut, edo gehiago sakondu nahi du mundu honetan, edo nola izan zen hori? Nere bizitza historion, hilekokin lotutako nere bizitza historion parte handi bat izan da, taburrek gure gain jartzen dizkigun gauza ezberdinek, ez? Alde batetikan hilekoa izkutatu inberdala, eta emakume pasatzitugu urte asko eta askok bizitza osoa hilekoduna gehala esaten, baino benetan odolori ez bizitzen gure parte bezala, gure prozesu fisiologiko eta emozional baten parte bezala, eta bestalde batetikan ni minekin asko konektatzen unez, eta beti entzuten ditu mezuk, mine normala da, mine edukitzea egokitu zaizu, gorputzileko bat zean inen, eta hor bazion zerbait nahi etzitenak enkajatzen. Zaten, hau ez da normala, ni nau eroso izkutatzekin, ez nau eroso elkarbanatzekin, eta nau eroso nere minekin, ez? Eta hasi nintzen pixkanaka irakurtzen, hieko inguruko beste diskurtso batzuk, asko feminismotikan etorritakok ere, eta hor konturatu nintzen, mito eta sinesmen faltsu asko dauzkeula, gizarteen hiekokin lotuta. Emakumeek daukeun fluxu bat da neinen, ez? Orduan, hasi nintzen momentun beste diskurso batzuk ikusten eta nire barrun edo nire gorputzen experimentatzen, hasi nintzen horre lagundu ziten ere elkarbanatzen. Nire ezin egona edo nire ondo eza. Eta hor konturatu nintzela bakarra hola sentitzen ditula gauzak, ez? Esan daiteke Uxue, emozioekiko harreman bidirekzionala edo dagoela batetik hilekoak eragin ditzake emozioetan aldaketak, hormonen gora berek eta bestelakoak, baina bestetik badagoela norberak
hilekoaren bidez emozioekin konektatzen duen, eta horrek zer egin duen era berean bere hilekoarengan, edo ez dakit hortik ere sentitu izan ote duzunzuk, bueno, pertsona hileko dunetan horrelako hausnarketak entzun izan ditudalako, ez? Beti iskutuan honekin harreman iluna eta hortik ere ezin buelta eman hilekoaren beste kudeaketa bati edo. Bai, esan dut bezala dauzkegu sinisme batzuk, ez? Eta gizarte heteropatriarkal hontan iritzen zaizkigu mezuk etengabe, ez? ¿Cómo estás? ¿Estás con la regla? Bueno, pues sí, pero igual eso no tiene que ver, ¿no? Igual da simplemente zurekin hola moskeatuta, tener hileko ziklo honetan, zikloko momentu honetan, gai naizela igual verbalizatzeko edo gauza beste intensitate batekin sentitzeko. Eta emozio guzti horien kudeaketan oso klabea izan da ere, eta oso klabea izan da emakume askontzako, ziklon baitan ulertzea gure bizitza, ez? Pertsona zikliko batzu gehala, horrek eragiten digula, zuk esan duzun bezala, hormona festagatik, eta eskubia daukegula ere ziklikoki bizitzeko, ez? Mundu lineal hontan, dena dala en plan lineala eta dena da goraka, pertsona zikliko gea, ez? Eta emozioetan dauzkeun aldaketa guzti horiek onartu beharra dauzkegu. Odola aipatu duzu hasieran, akaso hori da nolabait ere lehen tabu ere aipatzen zenuen, odola azkenean oraindik ere zerbait zikina, txarra bezala ikusia egon liteke leku askotan, odola da nolabait ere aipatzen ari zare guzti horren adierazlerik edo grafikoena edo? Bai, odolarentzako oso, ezakit, hileko dauzke komponente asko ez, zikikotasuna emozioa tiriri, baina odola da oso gauza visuala oso, aurrez aurre ikusten dugun hori ez. Nik askotan jartzen eta adibide bat, dala nola gure gizarte garaikide honetan violentziarekin lotutako odola oso ikusgarria da, ikusten dugu, ikusentzunezkoetan, komunikabideetan, baina beti violentziarekin lotuta, baina inoiz ez emakumearen prozesu fisiologiko batekin lotuta. Eta horreri, irakurketa feministen arira ere, jakin nuena zan, edo ondoriozatzera iritsi naizena da, arazoa ez dala odola bera, ez? Arazoa dala emakumen prozesu fisiologikoak izkutatzen saiatzen diela, emakumen ikusgaitasune gizarte honetan dalako utxaren urrengoa. Hurbiltzea aipatzen duzu baita ere, nolabait ere prozesu horretara edo mundu horretara hurbiltze prozesu bat izan duzula aipatu duzu, behar pertsonal batetik abiatu zena, aipatu duzu, pixka bat mundu horretan sakontzen hasi zinenean konturatu zinela, bazegoela, jende gehiago zure egon ezin kezka edo dana delako berdinak zituena, hortik aurrera, nolabait ere bide hau profesionalizatera iritsik bitarteko bide hori, nolakoa izan da? Gogorra. Artisabon bizitza oso gogorra da. Hori hola da. Hor gertatu zitzaitena zen, diskurtsu guzti hauekin topatu nintzenen ere, konturatzen hasi nintzela, emakumen osasunaren zetxarra dien odola jasotzeko produktu konbentzionalak. Orduan, hasi nintzen beste produktu batzuk bilatzen. Nei hilekoaren kopakin pasatu ditut 10 urte, izan zen la bomba, gogoratzen naiz duela urte pilo bat, nik bilatu beharra izan nola, arrin azpiti hori bai, aber nola arkitu nezaken hileko kopa bat, ez? Uain zorionez oso ohikoa da emakume askok erabiltzea. Eta konpresak bilatzen hasi nintzen, eta nitu aurkitzen, niretzako nik gustatzen zaizkitenak. Eta nirola jostune naizen, hasi nintzen sortzen. Ere inguruko jenderi eskaintzen, probatzeko bat eta beste, eta momentu baten, langabezin geratu nintzen momentu baten, esan nun, oin da momentu, ikuset produktu sortzen detela, jendea oso guztua dagola, iraunkorra diela, eta tope. Aipatuko ditugu, zuk aipatu asarrean esan dugun urzelai proiektu horretan eskaintzen dituzun zerbitzu ezberdinak, akonpainamendua da usue, behin eta berriz, zure inguruan entzun dugun hitz hori ez da akonpainamendua, babesa, azkenean zerbitzu bat edo produktu bat eskaintzeak bezain besteko edo gehiago garrantzia du akonpainamendu horrek, pertsona hori, pertsona bat edo taldetxo bat babestuta sentitze horrek? Bai, noski. Esan daiten bezala ondo eza kolektibizatzea, niretzako izan da gai honekin eta beste hainbat gai batzukin baita oso gakoa, ni bizitza bizigarriago bat eukitzeko, ez? Eta ez dauzkegu, ni sentitzen ez dauzkegula espazioak, hitzeiteko benetan, emakumen sentipenak eta bizipenak gutxitxita dauden einean, ez ditugu sortzen espazioak guk geu sinisten deu, ez daukegula zilegitasunik hoien ingurun hitzeiteko eta garrantzi emateko gure bizitzan. Eta pixkat hortikan sortu ziren baita akonpainamendu ezberdinek, ez? Eta tailerrak ere mateitut, eta tailerrak azkenen die espazio seguro batzuk sortzea,
emakumeek itzin ahal izateko euren ondo ezetaz, eta esateko zeingo dugu, bai maila pertsonal eta bai maila kolektibon. Aipatu dugu bi arlo nagusi ezberdindu ditzakegula, zure jardunean, bat hilekoari dagokiona izango litzateke, eta bestea amatasunari dagokiona. Espazio seguroiek aipatu dituzu, tailerroiek aipatu dituzu, Uxue, ez dakit, konta iguzu, hilekoaren arloan eskaintzen dituzun tailerroiek nolakoak izaten dira? Dauzket bi tailer ezberdin, bat hilekoaren zikloaren ingurun, eta ni beti esatien inijola bazterra nastea. Bazterra nastea juten naiz, enijo hitzaldi teoriko bat ematea fase folikularraren inguruan, eta hori ez, ni antropologa naiz. Orduan nahi asko interesatzen zait, gai guzti hau, denan alderri antropologikoa eta kulturala ez. Orduan, hileko ziklon tailerren hitz egiten dugu hortaz. Nola eragiten digun guri bizigean gizartea kontutan hartuta, nola eragiten digun guri gure bizipenak hilekoarekiko zeintzuk dien, eta zeintzuk gustatuko litzaizkiguken egitea, goazen berrera ikitzea pentsamendu parametro guzti hauek, kontutan hartuta oso parametro patriarkalak diela, ez? Eta horregatik ere egitura baten baitan kokatzea oso interesgarri iruditzen zait. Ez ez baita islatua, ez? Guri sinistarazi diguten bezala. Da gizarte oso baten parte dan zerbait. Tailerroetan esan duzun bezala, lehendabizi, nolabait ere, egoera batez ohartaraztea edo izan liteke helburu bat, eta gero behin egoera hori edo realitatea zein den benetan azalduta, urratsak emateko prozesu hori, ez dakit, tailerroietara doan jendeak, tailerroietako parte hartzaileek nola erreakzionatzen dute, mazuk epatu duzuen, lehendabizi, errealitatea nolakoa den islatzen duzuenean, ez dakit, joaten den jendea erabat jakitun den, edo sorpresak hartzen diren, edo nola erreakzionatzen du jendeak? Hombre, hileko enziklon inguruko tailer bat edikon pertsona bat egin badako irrokurruko bat, bere burun, hori bai. Baino gehienetan susmoak daude, ez? Nik esan deten bezala, nil sentitzen ditzen bezala, nahi dare gauzak hemen ez dietenak enkajatzen. Osa, hauze bada pribatu, hauze bada izkutatutako gauza bat, ez? Zeba ez dugu iten publiko, ez ematen digu lotxa, ez? Odora erakustea, harreman sexualakin baita lotuta. Orduan, jendea, nire helburu izaten da, jendea konturatzea honek dauken magnitudetaz, ekologian, politikan, ekonomian, egizartean, harremanetan, denan dauken eragine, nola harremanetan gauden horrekin etengabe, eta jendea bai ateratzen dara esaten, ostia, bai da, hau zerbait totxoa da. Eta oso isilarazia izan dena. Total, eta da oraindik ere, Osa, nerabekin eta menarkian dauden gaztetxokin lan egiten detenen, horre ikusten duzu, oraindik handala tabu bat oso potentea eta daukula zama bat ikaragarri, ez? Hor deula, akompainamendu horietan, violentzia obstetrikoarekin ere topatzea egokituko zitzaizun, eta hori ere izan da, oso gai, ez dakit, isilaratzia, pixkate ikustezin edo egindana, eta hor dagoena, eta hor badago beste meloi totxo bat zure hitzak nire eginda, ez? Bai, oso totxoa da. Violentzia obstetrikoa da oso totxoa, da violentzia matxista bat, eta hola onartu behar da, eta hola verbalizatu behar da, ez? Gizonezko batek, emakumezko bat erailtzea, olertzen daudala violentzia matxista, baino hau ez dugu onartzen. Zeba, hemen sartzen dalako instituzio bat, gure gizarte gara egiten daukela sekulako legitimidadea, jainkotzat hartzen dugu, eta da biomedikuntza. Eta biomedikuntza barrun gertatzen dena, dena dao justifikatuta, eta dena da zilegi, eta ez dena zilegi. Inundik aninoa ere. Eta violentzia obstetrikoa nik uste ez dela asko onartzen komponente horregatik, ez? Emakumeen prozesu fisiologiko bat lapurtu dute, nola baita esateko, emaginak hiltzen hasi zen momentun, duela, da izan baina 5-6 urte, biomedikuntzak hartu zen momentun, lapurtu indigute gure prozesu fisiologiko hori, eta claro, ikusten duzu zientziaren historia ikertzen duzu momentun ere, ikusten duzu nola zientziak eta zientzia biomedikoa gaien dutan animismotikan edo religiotikan, ez? Baina komponente oso antzeko dauzke. Eta hortikan bizi dugu gizarte honetan, ez? Medikoak esaten duena dena dago ok. Bueno, agian da dena dago ok, baina jarrera asko ez daude justifikatuta. Ez dakit, tailerroietan aipatu duzu, parte hartzen duten gehiengoa esan dezakegu, badutela zerbait, ez? Hilekoaren inguruan edo run batzuk esan duzun bezala, buruan badarabiltela zerbait, ez dakit, gero, ateratzen diren ondorioak, edo hitz egiten denaren ingurukoak ikusi eta gero,
erru sensaziorik izaten dute, esan nahi dute, jo, tanina nola ez naiz orain arte honetaz ohartu, edo nola ez naiz honetaz konsiente izan, edo ez dakit, hor erru sensaziorik edo somatzen da? Errue baino sentitzen dut askotan garra. Zein digute, koño, zein digute deskonexio bat dauko gure gorputzekin, bai hileko prozesu dagokionez, bai haurdunaldi erditze edo eskitzeko prozesui dagokionez, lapurtu digute hori dena, ez? Lapurtu digu, disoziatu egiten dugu. Gure gorputzetik disoziatzen gea, eta zerbait kanpoka izango balitzeke bezala bizi dugu. Orduan, nik gehiago sentitzen detena da, gar bat, eta honekin zeingo dugu, ez? Bueno, gure artean aste hitzeiten, azteko, ez dakit, emakumen artean, espazio segurotan behar balima da, norbait animatzen balima da, gizarteko beste sektore batzukin hitz egitea ere, sentitzet indarra eta gogoa. Eta horra kaso, taller batean parte hartzen duen norbait, ez dakit, taller hori herri edo inguru berean errepikatzen baldin bada, somatzen da, gero hurrengora beste norbait ere animatzen dela, pertsona horrek beste norbait erakarri duela, kontatzen diona eta gero. Bai, toki berdinen ez eitokau. Inguruan, edo esan nahi dut. Inguruan, pasaren zaitena da, Euskal Herri oso txikia eta jende guzti ezagutzen gea. Orduan, batzudan deitzen dute toki batetik, pues lehengon ez dakit zinekin topatu nintzen, eta ez dakit, lagun batek parte hartu zura zu eta baten, eta hemen ere nahi dugu, gaztera esaten bezala, sekorre la voz, ez? Ostras, gaude honen inguruan hitz egiten da, jendeek beharra dauka. Eta espazioak irikitzen dituzunean, jende irikitzen da, ikaragarri, exagerazioa da, eta oso politia da ikustea. Eta kaso soluzio bat ere, bai, izan nahi dut, gaiaren ideia edo buruan zebilken norbaitek, zuk eskaintzen duzunaren berri izateak, soluzio bat eman dezaioke akaso gaiari nondik heldu jakiteko, ez? Horrelako gauzak existitzen direla. Bai, nik konponbidek ez ditut ematen, nik ez ditut bezala. Izan nahi dut, gaiari helduleku bat, norbaitek buruan baldin badabez, gai hau landuko nuke nola landu, horrelako taller batek lagundu dezake horretan. Hori da, eta jasotzen dituzten erreferenteak baita, ez? Eta jende azten da igual tiratzen, eta interes gehiago dauken jendea bai engantzatzen da gaia. Bai. Barrezin giraran basordeka Hilekoaren inguruan aritu gara duzue, tailerrak ere aipatu ditugu, zure jardunaren beste alorretako bat, akonpainamenduaren barruan amatasunaren alorra izango litzateke. Nolabait esateko haurdunaldian hasi eta erditu ostera bitartean luzatzen den akonpainamendu prozesu batez ari gara? Izan daike, akats bada sinistea, gizarte sinistera zigun bezala emakume guztik ama izan barri dela, ama izatea zorionez gure gizarteen emakume askontzako aukera bat da, erabaki bat da, eta hola izan beharko lukela iruditzen zaitez. Ez dugu lotu behar emakume naturarekin eta bere prozesu fisiologiko eta biologiko baten barruan dagokio ama izatea. Amatasun inposatu da, heteropatriarkatuak bere boterea iraunarazteko erabiliduen estrategietako bat. Orduan, batzutan luzatzen da, batzutan emakume batzuk hilekokin datoz, gero amatasunen sartzen die, gero berriro hileko dunak izatea pasatzen die, edo ez, eta bai izan daike pertsona batzukin prozesu jarraitu bat. Doularen figuralen Inigok ere aipatu du, zuk formakuntza ere jaso duzu, horrela entzulei azaltzeko doula baten egitekoa edo funtzio aipatu dugunaz gain, zer gehiago egiten duzuen? Dulak, ni dula esatet, Ego Ameriketan hasi nintzelako hori buruz entzuten, eta dula esaten da, baina hemen doula esaten da. Dulak iten duguna da, akonpainamendu edo bide laguntza bat, gehiemat maila emozionalen, ez? Maila emozionalen, orokorren esango nuke, dula bakoitzak bere lan egiteko modu dauke, baina nik uste orokorren badagola kontzientzia bat violentzia obstetrikoarena, ez? Eta sistema biomedikok instituzio badan einen ere, erabiltzen dona da bere boterea, eta askota egiten dona da hori iraunarazteko informazio aktualizatu zientifikoa ez eman. Informazio hori denon eskura dago, denon gai irakurtzeko, eta ulertzeko, ez duzu zertan medikuntza ikasi, horretarako. Orduan dulak ere hori iten dugu askotan, ez? Ezakita ordunaldian zehar egoten dien hainbat probetan askotan emakume rukurrukoarekin geratzen die, ez nahi zerbait falta zaitemen. Guk aliegu eman dizkigu baliebidek, dizkigu eman informazioak evidentzia zientifikoen oinarritutakok. Hori iten dugu, bestalde batetikan amatasuna da, dagokigu emakumea maizatea, baino emakume gehienentzako
intimitaten hitz egiten dezunen, es un temon, ama izatea. Osa, de repente sartzea 24 orduko zaintza kontinuo baten aldatzen dizu, zure identitatea berrera ikitzen duzu, zure bikote harremana berrera ikitzen duzu, zure harreman sozialak, laboralak, ekonomikoak, dena mugitzen da, ez? Eta hoi dena akonpainatzen saiatzen gea. Horrez gain ere, erditzea prozesu fisiologiko oso potente bada, eta ez duten zaigu asko. Eta gutxi kontatzen da hori ere. Gutxi kontatzen da gardentasunez, sinceridadekin. Hori da. Oso gutxi kontatzen da. Gero eta gehiago zorionez, ez? Taborik pixkanaka usten joan dira, eta beti romantizatu den erditze idiliko askar eta zoragarri hori pixka bat dagoeneko ja beretokin jartzen hasi gara, baina oraindik ere bada, ez? Pixkate... Bai, hori da tabu bat, benetan nola bizi egun, karo, oza, zu pentsatu da, hola sistema bat, pentsamendu sistema bat nun, emakumeak izango gara oso eta zoriontsu ama izaten garenean, eta nola esango duzu supergogorra egiten pasarterik gogorrena kasu izan dela erditzea. Bai, edo ez. Alda izan, edo alda ez izan, ez, baina nola esango dezu, benetan igual ez dala, espero zen una, igual bakostatzen nahi zaizula, berrera ikitze prozesu batean zaudela, ez? Dena da maitasuna, emakumea dena egiten dugu, zaintza guztia egiten dugu maitasunetik, ja, baina gu ere pertsona gea eta guk ere ondori batzuk dauzkeu, bizitzako prozesu denen. Hori da, eta kaso, zailagoa hori izango da, ez? Gauza bada, ondo ikusia dagoelako gizartean, haurdun zauden bitartean, ez dakit, akonpainamendua, laguntza, jasotzea, dena delakoa, baina behin jada, erditu ostean, esatea mezu hori ez, edo esatea, ez naiz, mune honetan ez naiz zoriontsu, hori oraindik ere gogorra izango da, eta ziur asko, oso eskutuan eraman beharreko zerbait, eta doula zerbitzuen bidez, pentsatu dut hori ere, hainbatentzat, azaleratzea edo agertzea errazago izango dela, ze bestela bakarrik burua jaten egongo lirateke. Karo, kalen konpartitzen dezunen, zemuz, ondo. Hori da. Bueno, ondo bai, eta izan daiki ondo, eta jende dauzke esperientzia batzu zoragarriak, amatasunarekin, edo eskitzarekin, erditzeare denarekin, daude beste batzuk ez ondo dauden prozesuak ere konpartitzea sakontasunarekin interesantea da, ez? Niretako da interesantea, jakitea daudela amatasun eredu, osea, emakume bakoitzak edo gorputz aurdun bakoitzak dauke bere prozesua. Eta ni falta motatze detena da hor, eta dulako akonpainamendu gen ikustaren izena da, daudela eredu pilo bat. Eta behar ditugu ereduak, ze dauke amatasunaren eredu oso zurrun bat, ez? Eta amatasuna diek gauza asko, eta dio modu askotakok. Eta falta zaigu hori. Batu duzu edoskitzea eta etorrezit burura aurreko astean bereziki aritu dira, ez? Teta kolektibotik lege baten aldarrikapen edo eskaera horretan, espazio publikoetan, bularra ematearen eskubide hori bermatuko duen lege baten bila. Horrek ere erakusten du, ez? Oraindik ez eukitzeak lege bat zeinak bermatzen duen, naiz eta denok akaso guri ikuspuntutatik ez, ulertzen dugun, ez duela, elukela lege batek behar horrelako zerbaiterako, oraindik ere ez egotea marko legal bat eta resistentzia bat egotea politikoki, marko legal bat egon dadin, ama batek, o laktante batek, bere seme alabari titia emateko espazio publikoetan, ez? Horrek irudikatzen du pixka bat, egitura patriarkal horren, esango nuke iaia, violentzia obstetikotik hasita, espazio publikoaren okupaziotik hasita, kontekstu oso bat, nun gutxitzen den etengabe, emakumearen behar hori ez? Bai, ez dago borondate politikorik legeak ezartzeko zuk esan duzu bezala, ez luke lege batek beharko benetan zure umeari zure umea elikatzeko espazio publiko batean, ez? Ez dagoelako oso pentsamendu itxia horrekiko, ez? Horre da, odola violentziarekin lotzen den bezala, emakumeen bularra sexualizatuta dagoen bitartean onartzen da, eta ikusten dugu, eta ze ondo, gainera hori da emakumei eskatzen zaiguna, ez? Sexualak izatea. Pasiboa baino sexualak, beti hor disponible. Baino zure bularra dan momentuan beste zerbaitetarako hor pentsamendu patriarkalari katakrak. Zindio katakrak eta esaten dugu hau ez. Hor jartzen da cerrando compuertas. Eta hau ez dugu onartuko, eta inmendatzen ditu, ez dakit gauza pilo bat, ez? Ez dagoela ondo, ez dala polito, insulto badala, nik entzuet hori, insulto badala perrikatu. Lizuna dela. Bueno, zu sexualizatzen ez bali madakizu emakumeen bularra sexualitatetik aratago ikusten, hori izanen arazoa. Siempre me has gustado. Ez hori, pentsamendu aldaketa badala. Osea, legeak eta politika eta horrek ere, bueno, hor sekulako eztabaida dago, ez? Baina nola egiten duzu pentsamendu aldatzeko.
Ari garenarekin lotuta, lehen sarreran aipatu dugu, tailerrak eskaintzen dituzula usio, baina produktuak ere badituzula. Oihalezko konpresioen inguruan zertxo baita aipatu dugu, ez dakit zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken oihalezko konpresioen inguruan, bestela laktantzia diskoen inguruan ere arituko ginatek ez zuk eskaintzen duzun beste produktuetako bada? Bai, bik eskuti doaz, esan nahi dut. Azten zaren baita hileko inguruko beste diskurtso batzuk ezagutzen, iristen zea odola jasotzeko eta esnea jasotzeko produktuen berri jakitea eta ikusten duzu dala sarraski bat, sarraski ekologiko bat da, hori dena sortzea, da sarraski bat hori dena kudeatzea, gero zaborra bilakatzen denan hori dena kudeatzea, ekonomikoki sinistarazten zaigu merkeagoa direla, baina azten zea kontuak atatzen kalkulagailuekin ni jarri naizela benetan, nire hilekoaren kalkulak ateratzen da beste batzuenak eta edoskitzarenak, eta ekonomikoki ere sarraski bada, ez? Eta sozialki ere jende guztik ezin do akzeditu produktu horieta, pobrezia menstruala ere existitzen da, baina nola da, pobrezia bat oso feminizatua, ere horri ez digu tokirik egiten, ez? Eta daude emakume asko, aukeratu beharra dauketenak, janari erosi edo dola jasotzeko produktuak erosi. Eta pixkat hortikan ere sortu zen hori, ez? Hasieran aipatu dugu, behar pertsonal batetik abiatu, eta azkenean bide profesional bate hartu zuela hone guztiak, pixka bat prozesu hori guztia eta zure ibilbidea nahikoak gertutik jarraitu nok badakigu, azkenean zure kontura, zure buruarentzat lanean hasi zinela, ez dakit, orain nola hitza aztu zait, nola esaten da? Emprendedor euskaraz ekintzailea. Ekintzaile izatea tokatu zaizu, pentsatzen dut, kontatzen ari garen guztia, tailerrak ematea, laktantzia diskoa, oihalezko konpresak hori guztia egiteak, lana suposatzen duen bezala, ekintzaile izatea bera ere, hori antolakuntza hori dena egiteak ere, burua uste bat baino gehiago ere ingo zizula. Bueno, egunero. Hasieran erdi bukaran egunero sortzen dit. Oso sektore prekarizatu da, baita. Bueno, eta aparte autonomoen lan baldintzak, ez daude, herrian proso ausentzia, ez? Niretzako oso bide gogorra da, oso bide bakarti da, eta politxe izango zen errete hor sareak egitea, ez? Bai, gogorra da. Nik duela urte batzuk enuke esango enpresaria bat bilakatuko nintzela bapaten, ikusten zuzure buru gauza batzukite, esan dizula, aia unaiz nionea. Somatzen duzue, esaten ari zaren sare hori ari dela sortzen, esan nahi dut, ez dakit, tailerrak emateko leku gehiotatik deitzeaz aparte, zure produktuak saltzeaz aparte, ez dakit, somatzen den hitz egiten ari garen gai hauek gero eta errazago edo zabaltzen direla gero eta errazago hitz egiten dela hauen inguruan sare hori sortzen ari denaren zantzurik edo somatzen duzu? Baina oso peluki, nire proiektuen ni oso konstintera ez gizarten, tabuen gainean, tabuen inguruan egiten den lana, orduan oso residuala da. Oso poliki doaz, aldaketa, kontzientzia pizten doaz. Gero kapitalismo dauke habilidade bat oso ondie, eta da bere ganatzeko modan jartzen ari den gauza guztiek, ez? Zarak en plan aterazo momentutikan kamiseta de feminista, eta holako gauzak ez, honekin ere berdin egiten do, gaur egun dare makroenpresa kapitalista ultra prekarizatzaile batzuk, saltzen dizkizuten akurero menstrualak. Bueno, gure aldetik bultzadatxo bat eman beharko diogu, eta bultzadatxo emateko usue konta iguzu. Usue Urzelairekin harremanetan jarri nahi duena, badakit, hor webgune bat bidean badela, eta hortik aparte ez dakit, zurekin harremanetan jarri nahi duenak, eskintzen duzun edozein zerbitzuren inguruan hitz egiteko edo kontratatzeko, nola egin dezake? Bueno, aurki jaioko da urzelai.eus, vale? Eta bestela posta elektroniko bitartez, urzelai, zeta eta latinarekin mesedez, @gmail.com, eta gero sare sozialaitatikan. Instagramen urzelai, zeta eta latinarekin. Urzelai, hori da. Eta listo. Eta listo, hori dia. Eta txiko elbidea ez ditemango. Badaude sare sozial batzuk, non mezuak koste egiten den ikustea dagoeneko. Bai. Baina Facebooken idazten diatenean ja galdutan abil pixka. Nira Facebooken nahi sartzen. Nire ez. Eta idatzen izun bat anoa, eta Facebook edo, Normalean Facebook ere idazten dizuna, baita ere, da gu baino helduagoa delako. Baina tira. Bai, eta Instagrame hori da beste ekintzaile lan bat, esango zidan niri, izango nintzela egun baten community manager bat.
Ba, duela gutxi izan da, community managerren mundu eguna. Ah, Par batzuk egin erituen hemen. Bida, ba... Denok gara community managerrak. Hori eslogan hori Gaur egun atera Bai. Ba, Uxu Urtzelait, Orronsoro, eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik, zure lanaren ingurukoak kontatzeagatik, eta, hemendik aurrera ere, bideo paroa izaten duen zure ibilbideak. Kerrik asko zuei gaia ikustarazteagatik, eta interesa agertzeagatik. Izan ondo. Berdin. Keep calm and bigarren kafea.